Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi. Egunon Inigo, egunon mai, baino mai, estresatuta zaudela dirudi. Egunon ekipo, babai gainezka, ikasturte bukaerako lanen ozeanoan urperatuta. Dasei mai, ozeano guztietan uharteak daude, begira. Gaurko egun ezain justu, 1719 Daniel Defoe Robinson Crusoe eleberria argitaratu zuen. Uarte batekin sarri nahi izan dut bertara legin belaontzi badut portuan nire zain zergaitik ez gara abiatzen orain. Bai, Robinson Crusoe, ingelesez jatorrizkoan The Life and Strange Surprising Adventures of Robinson Crusoe. Ingelesez idatzitako lehenengo eleberritzat hartzen den liburua da. Fikziozko autobiografia gisa idatzia dago, irla desertu batean 28 urte pasatzen dituen naufrago ingeles batek kontauta. Ziur asko Alexander Selkirk eskoziar itsasgizonaren historioan oinarriturik idatzi zuen novela Daniel Defoek. Aizu ezuek? Uarte desertu batera bizitzera joango zinatekete? Une honetan ni bai, baino ezidazazu galdetu ze hiru gauza eramango nituzkeen. Banik garbi daukat zer eramango nuken. A ber, bota. Gitarra bat. Getting awful lonesome here. I know it's useless. Buah, lotura ona Inigo, Albert King. Jaiotzez, Albert Nelson. 1923ko apirilaren 25ean jaio zen hain justu. Estatu Batuar blues gitarra jole eta eragin handiko abeslaria izan zen. Gitarrako Three Kings of Bluesetako bat konsideratuta B.B. King eta Freddie Kingekin batera. Bere gitarra luzik, bere biografi propioa mereziko. Albert Kingek bat 85 neurtzen zuen eta 118 kiloko pisua zuen, hortik izena The Velvet Bulldozer belusezko zanpagailua ez izena jaso zuen. Bere zaugarri bereizgarria Lucy bere gitarra usteko modua izan zen. Ezkerreko interprete gisa alderantziz erabiltzen zuen, baina beste gitarrista ezkertiarrek ez bezala, adibidez Jimi Hendrix edo Tommy Lomi, Kingek ez zuen inoiz arien ordena iraultzen. Nik gitarra eta agian ez nuke eramango, baina zalantzari gabe tokadiskos bat edo vinilo sorta bat eramango nuke, Abeslari zehatz batenak akaso? Bai, nola dakizuen, Ella Fitzgeralden diskografia osoa. I'm in heaven and my heart beats so that I can hardly speak and I seem to find the happiness I see when we're out together dancing cheek to cheek. 1917an jaio zen Virginian barkatu Ella Fitzgerald, abeslari afroamerikar handia izan zen Ella. Jazz estiloa landu izan zuen batez ere. 1934tik 1983 arte luzatu zuen bere musika ibilbide luzean. Chick Weben orkestan sartu zen 1934an eta ura hiltzean taldearen zuzendaritza hartu zuen. Ondoren mundu guztiantzat kantatu zuen. Bere diskoen artean aipatzekoak dira Lady Be Good, Porgy and Bess, How High the Moon, 1970 eta 1980ko hamarkadetan kantatzen eta grabatzen jarraitu zuen. Diabetesak eraginda begietako gaitza izan zuen eta betaurreko handi batzuk
erabili behar izaten zituen emanaldietan. 1986an bihotzeko ebakuntza egin zioten, baina abesten jarraitu zuen. Handia Ella Fitzgerald. Baina Robinson Crusoe, gitarra, disko sorta... Bueno, venga, vale, jolastera apuntatzen naiz. Nik uarte desertu atera ezinbesteko bi gauza eramango nituzke. Termometro bat eta kimono bat. Termometroak mai badu zerikusirik aldaketa klimatikoarekin? Nik uste maiek termometroa ipatu duela, gaurko egunez, 1754an Ander Celsius, suediar fisikari eta astronomoa hiltzelako. 1752 urtean termometro eskala 100 asmatu zuen. 100 gradutan ezarri zuen uraren irakita puntua eta 0 gradutan izozte puntua. Beraz, ondo sartu duzu termometroa mai, baina kimonoa, zertarako nahi duzu, kimono bat irla batean, kokoak erditik zatikatzeko karate eginez? Nik uarte horretan ez dut kokorik jango, Koko naiz, nahiago ditut bananak. Tally me banana. Daylight come and me want go home. Come, Mr. Tallyman, tally me banana. Gaur urtebete da Harry Belafonte estatu batuar abeslari, aktore eta giza eskubiden aldeko borrokalaria hil zenetik. Bere musika ibilbidetik kanpo giza eskubiden eta kausa humanitarioen alde borrokatu zen. Irakeko gerrako George W. Bushen politika kritikatu zuen. Gainera, We Are the World Grammy saria irabazi zuen abestian parte hartu zuen. 1987tik aurrera UNICEFen enbaixadore izan zen, Afrikako haurren eskubiden inguruan lanean. Eta Day-O edo Banana Boat Song Jamaikako abesti tradizionala da. Harry Belafontek popularizatu zuen 1956an. Abestiak dio langile batzuk gau batetik bestera txalupa bat platanoz kargatu ostean etxera itzultzeko ordainketaren zain daudela. Primeran, baina ea aklaratzen naizen, mai, banana jaten badituzu eta kokorik ez, badira zatitu behar karate eginez. Orduan, zer egiten du kimono batek gure uartean? 1888an Okinawan Choyun Miyagi karate maisu handia jaio zelako. Goju Ryu eskolaren sortzailea. Karatea, Okinawa, Miyagi jauna, uste dut hori zinean nik nonbait ikusi dudala. Noski Goiuri, Karate Kid pelikulako pertsonaia Chogun Miyagiren bizitzan dago oinarrituta. Uleltzen olain Goiuli izan? Bai, Miyagi jauna, baina jakin ezazula nik uarte batera ez nukela sekula eramango pelikula hori, beste bat aukeratuko nukela. Nork ez du ezagutzen Amélie pelikula. Frantzesezko jatorezko izenburua Le Fabuleux Destin d'Amélie Poulain, hots Amélie Poulonen patu zoragarria. Jean-Pierre Jeunet frantziar zinema zuzendariaren filma 2001ko apirilaren 25ean Ipar Euskal Herrian eta Frantzian estreinatu zuten. Uste dut zaila izango litzatekela uarte batean filmak proiektatzia, Irudimena elikatzeko beste modu bat beharko litzateke. Itxasoaren erdian bagaude, irudikatzen ari naiz neure burua kortsario beltza bainintzan, abenturak bizitzen edo Sandokan bezala. Nik liburu bat eramango nuke. Korsario beltza, Sandokan... Zure liburua Emilio Salgarirena da, ez da? Asko dakizuzuk, 1911an Turinen Emilio Salgari zendu zen idazlea, itsasgizona eta kazetaria izan zen, eta abentura novelak idatzi zituen batez ere, hainbat tokitan girotutakoak, Korsario beltza, Ekaitza kapitaina edo Sandokan, Malasiako tigrea. Eta zu Goiuri libururik ez? Harritzen nau? Begira, liburu hartuta dagoenez, nik komiki bat eramango nuke, edo beto esan da, komiki sorta bat. Asterix eta Obelix bilduma osoa, ez da? Bai, noski, Asterix ez la! Seul contre les dieux, contre l'odieux César. Ave César, t'auras pas l'Oscar. T'as l'air romantique, mais ta Rome est en toc. Arrête ton cirque, c'est pas toi qu'on croque. Pauvre les jeunes... 1927an jaio zen Alberto Uderzo, marrazkilari frantziarra. Bere lanik ezagunena Gene Gostinirekin batera egindako Asterix komiki sorta da. Halaber, Unpapa pertsonaia sortu zuen, hau ere Gostinirekin. Zuek uste duzu gure uartean edaben magikoa beharko dugula? Agian. Bai. Baina nik bazpare
irrati batera eramango nuke, Eta bai, hori diot, 1874an Bolonian Guillermo Marconi jaio zelako. Marconi batzuetan irratiaren asmatzailea dela esaten da, hau benetan asmakizun kolektiboa den arren. Eta 1909an Carl Ferdinand Brownekin fisikako Nobel saria partekatu zuen aririk gabeko telegrafiaren garapenean egindako ekarpenak aintzat hartuta. Bale, oso ondo, Mai, irratia badaukagu arte desertuan, baina nork egingo dugu irratsaioa gu bertan bagaude. Ez que, karo, hori arazoa da, Hori da, itzuli beharko gara lehenbailen saioarekin hasteko. Pentsatu alduzuen nola atera bertatik? Ba, noski, eramango nukeen hirugarren gauza traineru bat izango litzake. Eta Jose Luis Korta patroian barruan. Gaur bere urteak direla eta. Zorionak, Korta! Arraun! Arraun atzerakagoaz, noiz baitelduko gara. Arraun atzerakagoaz, ez dirudi erraza, mugaz muga, elmuga jotzea. Estropadasi baino lehen, ezagutu beharko dugu gaurko saioko tripulazioa, ezta? Ba, 33. poltsiko antzerki jaialdiaren egitaroa prest dago, eta errepasatuko dugu, eta luxuzko gonbidatu batekin hitz egingo dugu, Andoni Mutiloarekin. Unai Elordi Hidalgo etorriko da ere, adimen artifiziala hitz egiteran. Kotxe autonomoak, begininiak aztertzen dituen makina, denetarik aurkeztu digu orain arte Elordik. Ea gaurkoan zer dioen. Eta ama ordeak izango ditugu izpide. Ez errauskinaren abezalakoa ez zur aragizko ama ordeak. Itxasoratzeko pres bagaude, askatu estatxak asteragoaz eta. Guztiok gonbidatuta zaudete gure irlara. Musika, zinea, liburua, bananak, hemen denetarik dugu. Egunon, naufragozaleoak apirilak 25 ditu gaur eta osteguna da, ongi etorri, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin jaun Andreok Mai Gorostiaga Pozo jauna, egunon! Kaixo, koko naiz eta bananak jaten ditut, egunon! Zuekin arraunean jota fuego kamiseta arroxa jarri eta batelera bat bailitzan, oso batelera zaude gaur, Goiuri, Ezeiza, Arandia, egunon! Nekatuta nago, Ba, guain puntata irizen ari zara, ikusiko duzu itxasora ateratzen zarenean. Bagoaz. Arraun luzea helduta, traineru, ez dakit, ezemankor eta naufragio zale honen patroilanetan, izketan ari zaizuen hau. Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak, 7 eta 68 du, goizak 10 eta 17 minutu, apirilak 25, eta hemen 3 gara, hurrengo orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Ongi etorri, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Denotzako sortutako eskema, kolorez tatua ziluna zena, kultura ezberdinak elkartze ginen klasean, batak bestea ulertu zaudetan.
Goizeko 10:09 eta guk maite duten tarteari heldu berri dugu. Mai Gorostiaga Pozo, zein da zure maite duta? Justo abestiarekin lotuta, dakizuen bezala, Tolosako Samaniego ikastetxeak 50 urte betetzen ditu aurten, sortu zenetik. Badira, 50 urte ikastetxe batentzako, Eta, larun bat honetan, izugarrizko festa antolatu dute Tolosan, Larramendin hasita 3 erditan, erraldoiak buru handik eta txaranga kriston kale jira, zerkausira iristeko, antxe taierrak, zirko taierra intu jaiekin, slackline, highline, gero 6 erditan denok ibaira piragoa taierra dagolako, eta txalde gauen, musikaren ordua izango da, Stepi Selecta DJ-a, Nikotina, Little Martin Selecta, ez dakit, izugarrizko festa, Goya food truck egongo da, Gorosti elkarteko kidek, txosna jarriko dute, izugarrizko festa ospatzeko 50 urte hauek, beraz zorionak Samaniego, maite zaituzten! Eta harro gaude ezke alako inor baino gehiago baino esan ozen Samaniego usigo ez dare eskubide denen jabe denak denen pare berdintasuna zoruta zutabe baldintza material berberak denontzat Zorionak Samaniegori eta haze usta eman duen herri ertain bateko eskola publikoak, Nikotina, Martin Selecta, Juancho Arakama, Aibi eta denak elkarrekin hemen Samaniegoren 50 urte hauek ospatzen, zorionak beraiei. Hemen gure txatean hemen dozkagu, indiokerrek esan dugu, non gaztiak, lanpara aldatu dezute tokiz. Ez zehazki lanpara dagokion tokien. Kontua, denbora asko daramala kaso galduta. Galduta ez. Galduta. Galduta ez. Lanparak normalean hartzen du beste toki bat gure elkarrizketa akustikoetarako. Musikarien atzean kokatzen dugu. Eta bestela, egoten da, hemen ezkerreko aulkiaren aurkezlearen atzean, astelenetan egoten da Juneren atzean, aste hartetan Julenen atzean, aste azkenetan Gartxoten atzean, ostegunean Mairen atzean, ostiraletan Oianaren atzean. Baina egia da denbora bat bazera mala, Goiuriren atzean eta urruti. Eta piztu gabe. Baina guk bagenekien bertan zela. Eskatu izan digute gure lanpara, kontzertua ondietarako eta utzi izan dugu. Baina, kontuz, erabiltzeko promesa. Lanpara hori da 17 lanparen artean edo lanparen arrastoekin egindako lanpara. Eta historia batzuk baditu, kontatuko balu zama vuelta manituen. Bueno, mentxe esan du Txema Solan Arrondok egunon ekipo indiokerrek ze elegantia lanpararekin eta Mairen argizbiekin sekulako argia edukiko dezute laborategian. Argi propioa ditugu bia. Hori da, argi propioa. Kaletiko orain digola laino xamar dago. Ez dago txartxarra eguna, baina falta zaiola, distira. Esnatzea falta zaio egunari. Gorkak dioguno nire maite dut da larun batean Santanderera noala Gorka Hermosa ikustera. Egia da. Euskal Herritik kanpo ere kultura kontsumitzera joaten zarela, Gorka. Nik pentsatzen nuen nahikoa zenuela Euskal Herritik barrena ibiltzarekin, baina ez, orain Santanderera ere bai. Ia izi. Bai. Gorka Hermosak ez du edonolakoa sortuko Santanderren, pentsa, hortxe izango da apirilaren 27an omenaldi berezia Iparragirreri, eta Iparragirreren omenaldi kontzerturako autobusa prestatu dute, Urretxuko udalak antolatutako autobusa, eta bertan, Jose Mari Iparragirreri idatzitako Urretxutik mundura obra sinfoniko korala eskeniko dute, ez da makala asuntoa, eta badakit jende asko dela Santanderera joatekoa, eta Gorkak ere pentsatzen dut autobus hori hartuko duela, Urretxutik abiatuko dena, Gorka Hermosa Santanderren larun bat honetan ikusteko, eta Gorka Hermosa ipatuta ez zinaztu nola bere kantuak, nolabait bide eman zuen Silvio Rodríguez, euskeraz kantuan jartzeko. Honek kantua Jon Maiari pasa, eta Jon Maiak esan, wow! Itza jarriko dizkiogu eta Silbiok abestuko ditu, eta hiruren artean gauza zoragarria egin zuten. Hemen bigarren kafean estrenatu genuena gainera. Beso gozotan galtzen naiz, ta ume itzuli aiztonaren txori usaindun jelse granate hartara barre musu dena maitasuna betirako
Hemendik Edita Brokosek egunon, eta nekane altzelaik egunon, goiuri gaur jartxe kolore berdina jantzi dugu arroxa, oso guapa zaude. Eskerrik asko, bai, ez da pixkat Barbie. Oso polita da jartxe hori. Bai. Eta neria politagoa dio indiokerrek, jiji, lampara diot. Indioker zure lampara, ez da gure lampararen Esan zuen, orkatilera ere heltzen. Eta gainera, anaia bikiak zirela, eta gezurra da. Ez dute antzik. Ez. Tira, zioz du zorientzu izaten, indiokerri. Zina zure maite dut dago juri? Bueno, dagoeneko egunkarietan irakurriko zenuten, irratietan entzuko zenuten, telebistan ere aipatuko zuten noski, Espainiako presidente den Pedro Sánchezek gutun bat argitaratu zuela atzo bere isa sarean, Twitter sarean, txio baten bidez, gutun bat helarazi zuela. Esanez, egun batzuk behar zituela eta ez zuela ekitaldi publikorik egingo, pentsatzeko eta hausnartzeko asko daukalako, beraren aurka eta bereziki bere emaztearen aurka jasandako erasoen ondorioz. Esaten zuen, gauza asko aipatzen zituen, baina horien artean zalantza zuela ea guzti honek mereziote zuen. Esan nahi dut eraso hauek jasotzea eta ez, erabateko hori, zapaltze hori. Eta egun batzuetarako, agenda publiko alde batera utzi eta hausnartu egin behar zuela. Ez naiz sartuko goitik behera gutun horren edukia aztertzera, ez naiz sartuko eraso horien ebaluazio bate egitera, esan gabe doa eskuinak eta ultra eskuinak, bai Espainian eta baita Europako beste herrialde batzuetan ere hartu duen joera zeharo nazkagarria dela eta erasotzea gainera batzuetan faltsukerian oinarrituta, besteetan iritziren bat hartu eta muturrera eraman da, hori esan gabe doa gaizki iruditzen zaidala. Honekin ez dut defendatu nahi eguneko egunean Pedro Sánchez eta esan berak egiten duen oro ondo dagoenik, edo bat natorrenik bere politikarekin, edo bere ideologiarekin. Baina kaso, orain esaten ari zaren esan gabe ere, esan zenezaken esaten ari zarena. Badirudi, norbait egongo dela pertz esateko, baina eske Pedro Sánchezek ere hau egin du. Bai. Ari garea aztertzen egoera bat. Eta horrek ez esan nahi, horrek defendatzen duenik Pedro Sánchezen guztia. Baina, ondo azalduta, baina uste dut badagoela hor puntu batez, badakizulako norbait badagoela prestori esateko, ez? Hori da, bai. Bada espada ere, ez? Nire bada espadakoak maletan sartzen ditugu eta bada espadakoak hemen irratian ere botatzen ditugu. Eta gutun horretan, esaldi batzuk asko gustatu zaizkit, eta beste batzuk ez zainbeste. Eta horrekin ez dizkiot harriak bota nahi Pedro Sánchezi, baina badago esaldiat bereziki zaitena gustatu. Eta da, deskribatu duela bere emazaren eta bere aurkako eraso hori aurrekaririk gabeko eraso bezala. Eta nik hemen gogora ekarri nahiko nuke, gaizki dagoela noski jasaten ari den hori, bereziki gaizki dagoela bere emaztea jasaten ari den hori, bere emazte izate utxagatik, baina aurrekaririk gabeko hori Pedro zuk badakizu, gezurra dela, edo jakin beharko zenuke, politikan jarduteagatik erasoak jasotzea ez da berria. Ez da orain gertatu lehenengo aldiz, ez zaio zure emaztari gertatu lehenengo aldiz, ez zaizu zuri gertatu lehenengo aldiz. Urrutira joan gabe, ze urrutira joan gintezke, baina tira, urrutira joan gabe baditugu hor Irene Monteroren adibideak. Behin baino gehiagotan esan dut eta errepikatuko dut, hemendik urte batzuetara, kolektiboki damutu egingo garela, Irene Montero nola tratatu genuen ikusita. Eta genuen, aditz hori erabiltzen dut, ze uste dut gure aletxoa ere badagoela hainbat edabide kontsumitzen ditugunean, edo hainbat iritzi partekatzen ditugunean, edo sareetan hainbat memerekin barra egiten dugunean. Eta uste dut bai kolektiboki damutu egingo garela indarkeria politiko horren parte izateaz. Beraz, aurrekaririk gabe ez. Edo Espainiatik atera eta beste leku batzuetara joan da Sana Marinek, Sana Marin lehen ministroak ere jasandako erasoak soilik parranda egiteagatik, hori ere jasangaitza zen eta hori ere neurriz kanpokoa zen eta hori ere salatzeko modukoa zen. Beraz, ados nagoa Pedrok esaten duen
gauzarekin, esaten duen gehiengoarekin, baina urrekaririk gabeko erasoa, horrek azkura pixka bat sortu dit. Ze oso gaizki tratatu dira bereziki emakume politikari asko, politikariak orokorrean, baina emakumeak bereziki, urrutira joan gabe ere gogoan ditut onintzaen beitari buruz esanten ziren hainbat gauza berak Madrilen bere jardun politikoa egin zuenean. Beraz, aurrekaririk gabeko erasoak Pedro, mesedez, badakit gutuna orain ez duzula berriro argitaratuko editatuta, baina hori ez zaitu gustatu, beraz, esan egin nahi nuen. Eta beste bere esaldi gongoriano hori? Bueno, hori asko gustatu zait. Gongorianoa baino gehiago iruditu zait, ez dakit, literatura ingelesetik ekarreta, pixkat Jane Austen girotik, bai, pixkat Jane Austen iruditu zait. Y digo sin un ápice de rubor que vivo profundamente enamorado de mi esposa. Zoragarria iruditzen zait. Bueno, zoragarria. Oso romantikoa, eta uste dut estrategikoki oso ondo pentsatutako gutuna dela, eta esaldi hori estrategikoki oso ondo pentsatuta dagoela. Ze beste guztia ere, bueno, gutun bat argiteratzearena estrategia bada, zalantzari gabe, salatzen ditu, bai, berak salatu nahi dituen gauza batzuk, baina oso ondo pentsatuta dago, hau egitea, noiz argitaratzea, zer esatea, nola argitaratzea, eta orduan estrategia baten barruan kokatuta dago, baina estrategia handi horren barruan kokatuta dago, nik uste dut esaldi hori. Ze ez dut zalantza izpirik egiten, berak ala balin badio sinesten dut, maiteminduta dagoela bere emaztearekin, baina esaldi hori dago eginda, bere publiko zehatz batentzat. Eta esaldi hori dago eginda, berak Lapijailakinki podcastera joan eta esaten duenean Taylor Swift entzuten dut, hori esaten du publiko zehatz batentzat. Eta gero gutun hau egiten duenean eta salatzen duenean ultraeskuindarren unibertso fascista, hori publiko batentzat da, baina digo sin un ápice de rubor que vivo profundamente enamorado de mi mujer, da beste publikoarentzat. Eta hori da oso estrategia ona. Eta bide batez esaldiarekin bueltaka gabiltzala euskeratuko dugu. Eta guk gure interpretazioa albo batera uzteko esaldia itzultzaien neuronalari jarri dio. Ui, ama! Bai, ez izat, interpretazio politikorik ez egiteko guk. Baina maiztasuna eta neuronak, eske... Gero nahi elordik ondaz hitz egingo digu, Ez dago itzulpen emozionala. Hori da, itzulpen neuronala ez, itzulpen emozionala nahi dugu. Alaxe dio. Eta gorritasunik gabe diot, nire emazteaz biziki maitemindutako gizona naizela. Ez dago, erabat gaizki. Gorritasuna zaitu usatzen. Falta zaio poesia pixka bat. Bale, eskatuko diogu... Hau inaute da? Bai. Bai, inauti eskatuko diogu. Akaso isuek begiratuko dio alde batera esan. A ver, ez pasa. Inaut, bale, nahikoa. Ez dut kasualitatez jarri kantu hau, izan ere hemen gure txatean utzi du Edita Brokosek Grandola Bila Morena opobo eken maiz ordena. 50 urte, Krabelinen iraultzatik, eta bueno, abesti mitiko eta ikurra bihurtu zen iraultza hortan, irratean emititu zenean, hori, militar batzuen aldez aurretik adostutako zeinua zela, eta ez dakit, oso garrantzitsua. Nire maite duten zalantzan dituen, Portugala ipatu, edo Samaniego, azkenean, etxekoa da, eta Samaniego ipatu dut, baina noski 50 urte, eskerrik asko Edita Brokos, aipatzeagatik, beti hor zaude prest, azpimarratzeko gauza importantek, eta Grandola Bila Morena, opobo eken maiz ordena. Eta inaut berak itzuli zuen Grandola Herrixka beltzaran honetan. Bueno, itzulpena ez dakit inautena den, inautek abestu egin zuen. Itzulpena musika eta hitzak Jose Afonso, itzulpena eta gogitzapena inaute lorritaren nahi dira, bai. Tamen daude Josean Goikoetxea sinteekin, Xanet Arozena gitarrarekin, Txema Gartzez basuarekin, eta Uriol Flores baterian, hauxe da boskotea. Herri bat da zure barnea, adinez ezagune. Goizeko 10:34 minutu eta nik oraindik nire maite dut ez dut esan, baina banuen maite dut eza,
Eta saioan zehar bihurtu da maite dut ez faltsu bat. Alegia, nire maite dut ezazen, atzo oheratzerakoan pentsatu nuela, badut biharko maite duta. Maite dut ez azen, baina banuen elementua. Eta gaur konturatu naiz ahaztu egin zaidala. Orduan nire maite dut eza da, gorrotu dudala, maite dut bat bururatzea, eta hori ahaztea. Baina saioan zehar gogoratu naiz atzoko maite dut ez horrekin, beraz maite dut ez, bider maite dut ez, maite dut. Maite dut gogoratzea. Baina ez dut maite, atzo, gaueko 11:00 entxegua bukatu genuenean postal koleksionistekin, gaur kontzertua dugulako Bilboko bira antzokian, ez zegoela ezer irikita Tolosan. Eta nik Jesukriston gozea nuen. Kebapa etzan irikita? Ai, ginintzan konturatu. Ara, begira. Akaso bai. Kebapa irikita egongo zen. Baina, zorioneko ani, giltza batzuk aztutan ituela hemen irratian, eta etorri nintzen, gauaz. Eta frigorifiko iriki nuen badezpada. Eta bazegoen, goiurik ez dakit atzo ez, eran egun, edo duela 3 egun, noiz utzitako bokaio eren bat, hor albalean bilduta. Astelenean. Zu jantzen nuen hain gazia zegoen? Zertzuen, beikona o zertzen, enuen begiratu nahi izan. Bakarri begiratu nuen maionesarik ez izatea. Bai, irugiarra zuen. Irugiarra zen, irugiarra ondo gazia. Bai. Eta... Irugiarra beti da gazia, ez? Baina, batzutan gehiagitxo, ez? Bueno, agian izan da Ozkaioan egon delako hainbat egunez. Baliteke. Baina horrek eta lehengoan ekarri zizkiguten kruasan horietan azkenak hori ere ondo lehortuta zegoen, baina izue, alako poxa mantzidan, eta esan, behintzat, ohera joan nintzen zuloa pixka bat ez salita. Eta nik gordeta baldin banuen otartekorik aur bazkaltzeko? Oso ondo esan duzu, gordeta baldin banuen. Zeia ez daukazu gordeta. Goizeko 10:26 minutu entzuleok, ongi etorri, hau da bigarren kafea, hau da naiz irratia, eta guk gai serioagotan ere murrildu behar dugu jarraian, baino lehenago, zera kontatu behar dizuegu, Fermin Muguruzak ere egin duela oraingo honetan, bigarren data atera eta bigarren data kaput. A ber, bai, kontatuko dizuegu. Fermin Muguruzak, esan genuen bezala, kontzertu historiko bat emango du. Fermin Muguruza 1984, 2024 izenekoa, eta sarrera guztiak saldu zituen, asteartean salgai jarri zirenean, kontzertu horretarako. Kontzertua abenduaren 20ean da, hau da, oraindik hilabete luzeak falta dira kontzertu horretarako. Baina sarrerak salgai jarri zituen, goizeko 10etan, lehentxeago sarrerak erosteko aukera izan zuten naizeko arpidedunek, eta uste dut berria lagunek ere aukera hori eduki zutela, baina segituan agortu egin ziren. Badakigu, gure kolaboratzaile Arkakuso ere saiatzen aritu zela, eta webgunea hankaz gora jarri zuela, baina ez zituela lortu, gerora lortu omen ditu sarrera batzuk, baina bueno, orain horrela ibiliko da jendea trampetan, espero dut salmenta webgune, bigarren eskuko salmenta webgune horietan, inork ez egitea estafarik, baina bueno, sarrera guztiak agortu ziren abenduaren 20ko kontzerturako. Eta orduan zer esan zuen Ferminek? Biharamunean, abenduaren 21ean, toki berean, Bilbaoaren pabelloian, bigarren kontzertu bat eskainiko zuela. Eta bigarren kontzertu horretarako sarrerak, ostegun honetan, hau da, gaur, apirilaren 25ean, jarriko zirela salgai. Eta jarri dira, www.muguruzafm.eus elbidean, gaur, goizeko 10etan, hau da duela, 37 minutu. Eta ze gertatu da, basareetan ikusten dugunaren arabera, agortu egin direla. Ikusten dugu hemen, 10:09 txio bat. Gogoratu 10etan jartzen zirela salgai, 10:09. Zelan da posible sarrerak agortuta egotea segundu batzutan? 10 sarrerak erosteko botoia aktibatu, eta segundu erdi baino gutxiago eman diot. Minutu erdi zitxaron gela batean eduki nau, eta sarrerak erosteko horrira pasatu nautenean agortuta zeuden bai ermaian eta bai pistan dio beste pertsona batek. Beste batek dio, eneko izeneko norbaitek dio, nik 2 lortu ditut baina gradatan, eta segundu batzuk baino ez ziren pasata 10etatik. Badirudi, Ferminek Taylor Swifteko aina fenomeno fana lortzen duela edo... Duerik izazuki. Behintzate, adin esparru zabalagoa kubritzen duela bere publikoan, ze Fermin ikustera joango dira ondo jubilatutako jendea, eta ondo gazte direnak, denak. Eta berriro dio Ferminek, bere Twitter kontuaren bidez, 16.000 esker bihotzez, herri eskaera izugarriari erantzuteko, 2025ean zer antola dezakegun aztertzen hasiko gara. Beraz,
Fermin lanean 2025ean kontzertu gehiago eskaintzeko. Apai! Bueno, eta hau da kantu bat nik uste Mai Gorostiaga Pozo erabat asetzen duen, Fermin Muguruza eta The Pogesen arteko elkarlan hau, Turkish Son of the Damned, uste dara Mai, ez dakit, zuri goiuriri txokolatea eta kroketak elkarrekin jartzea bezala. Aipatu zu kroasana eta irugiarra eta zeharezki. Bi osagai honak baldin baituzu. Dena da ona. De Poges eta Muguruza, ez dakit, seguro entxalada politateko dela. Aizue, eta ari gara hemen Fermin Muguruzaren kontzertuaren inguruan, baina gutxi ari gara aipatzen. Naizek etxe honek hainbat sarrera zozkatu dituela, banatu dituela bere arpideen artean. Egindaia zozketa? Ez dakit egiteko dagoen, Parte hartzeko epea zen gaur, osteguna, goizeko 8 arte. Horea, epea, izena emateko epea bukatu da. Zozketan parte hartzeko izena emateko epea bukatu da, bai. Zozketa egin den ala ez dakit, ze aitortu behar dizuet, ez du dala izena eman, zozketan. Ez da nik ere, baina tira, zuek izena eman baduzu eta aukera baduzu gozatu eta gu postu egingo gara zuengatik ere, baina bai, mila sarrera, bigarren data honentzat, naizek, etxe honek banatuko dituena, bere arpiden artean, gure arpiden artean. Eta zozketa gehiago, nahi balin badituzue, naiz arpiduna bazera, zozketa gehiago ere, badaude, badaukagu adibidez, Trujillo Moreno Bruera triorentzako sarrera bikoitza irabazleentzat, oraindik parte hartzeko epea zabalik dago, apirilaren 29 arte, badago bina sarrera Ilgoraren kontzerturako, Jean Marie Ekairen kontzerturako, Tan solo el fin del mundo rentzako, beraz, arpidedunen txokoan sartzen balin bazarete, kuxkuxiatu, ze zozketa ugari topatuko dituzue. Goizeko 10:40 minutu orain pagoaz aurrera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Errauskinaren historioan, ama ordeak jasan ezin bilakatzen du errauskine gaztearen egunerokotasuna. Ez du bere bi alaba biologikoak bezain ondo zaintzen, etxeko lanak egitera behartzen du, eta traputzarrak ematen dizkio jazteko. The Parent Trap edo Tu a Londres y yo a California pelikulan, Meredith Blake neska gazteak Lindsay Lohanen aitarekin ezkondu nahi du, eta ezkontzen denean alaba barnetegi batera bidali. Hilary Duffen A Cinderella Story filmean, Fiona Montgomery Hilaryren aitarekin ezkontzeta, eta hau hiltzen denean, bere jatetxea guztiz izorratzen du, aitaren oroitzapenak suntsituz. Bai, Hollywoodek zerbait erakutsi badigu, ama ordeak gaiztoak direla da. Zalantzari gabe, ama orde hitzak imaginario kolektiboan kontsiderazio negatibora garamatza. Terminoa hain da eskertxarrekoa. Hiztegian begiratuta ordea aitortu behar dugu euskaldunak nahiko zortedunak garela, Labairu hiztegian begiratu dugu eta labairu hiztegiak honakoa dio. Ama orde, madre adoptiva. Ama ordeak ez dio sekula ez erukatu. La madre adoptiva nunca le ha negado nada. Sinonimoak, amatzako, eta hor aukera ematen du ikusi, aita orde. Eta beste esan nahi edo beste aukera ematen du, madrastra. Ama ordea amatzat hartu eban. Tomó la madrastra como madre. Hau Bizkaian gehiago erabiltzen da. Eta sinonimo bezala amaizun, ugazama eta azama.
Ba, ikusten duzuen bezala, jartzen diren bi adibideak nahiko txukunak dira eta nahiko ados egon gitezke, ez? Ama ordea amatzat hartu zuen, horrek ez du konotazio negatiborik. Edo ama ordeak ez dio sekula ezarukatu, horrek ere, ez du konotazio negatiborik. Gaztelaniaz ordea, madrastra hitza begiratzen balin badugu, honakoa dio RAEk, Real Academia Espainolak. Madrastra. Mujer del padre de una persona nacida de una unión anterior de este. Edo, madre que trata mal a sus hijos. Hau da, batetik ematen duen adibidea da, aitaren emaztea, aita baten emazte berria, aita honek balin badauka aurreko harreman batetik seme-alabaren bat, baina ematen duen bigarren definizioa da, bere seme-alabak gaizki tratatzen dituen ama. Arrapazan? Eta hor, agertzen da, figura bat, esaldi egin bat, natura ama orde izan zen gizonekin. Nolabait, desastre natural bat, edo horrelako ez behar bat gertatzen bada, natura ama orde izan da gizonekin. Izugarria da. Oso jebia da. Nik esango nuke bai pixkat atzeratuta dago, ez dakit, mujer del padre, ez da onartzen mujer de la madre, ez? Esan dezakegu, ea berritzen deun raeko hiztegia, ez? Noski, ze ama orde izan zaitezke harreman lesbiko batean, ama orde izan zaitezke, beste era askotara, ez? Soy mujer del padre, soiek, bai, zalantzari gabe, sortu una guk labairu iztegia daukagulako, eta ez Real Academia Espainolarena, baina... Zue pentsatu, Arturo Pérez Reverte balin bada horrelako definizio baten ez da baidan, ez? Bai, zalantzari gabe. Baina hori da, iztegietan begiratzen balin badugu, hori dago idatziz. Goazen orain ezurraragizko kasuetara, eta kasu bat kontatu nahi dizuet. Priscila dos Santos oso gaztea zela etorri zen Brasildik Euskal Herrira. Bera-beran eskubaloi profesionala jokatzera etorri zen, baina laister utzi behar izan zuen lesio baten ondorioz. 25 urte zituen eta bakarrik zegoen Donostian, bakarrik sentitzen zen, eta laguntza bila hasi zen, sorbalda eta Akilesen tendoieko lesioak sendatuko zizkion norbaiten bila. Horrela topatu zuen berregokitzaile fisiko bat, eta hura ezagutu zuen, eta gizon hori dibortziatuta zegoen, eta 3 urteko alabatxo bat zuen. Eta ze gertatu zen? Priscila eta gizon hau maitemendu egin zirela. Priscila bera ama orde batek ez zuen han Brasilen, eta beraz aurripuinen kontzeptuaren burrunba esperientza onarekin ordezkatua zuen jada. Eta bere burua ama orde bihurtu zuenean, dena ondo joango zela pentsatu zuen. Ilusio handiz egin zion aurre erronkari, lehen kontaktua bikaina izan omen zen, eta familia berrosatu bati ekita munduko gauzarik normalena iruditu zitzaion. Baina, batean konturatu zen, etzela hain erraza. Medikuaren gana joaten zarela neskatoarekin, eta medikuak uzkur begiratzen zaituela ama biologikoa etzarela esaten diozunean. Edo ez ezagunek uste dutela amaren lekua hartzen saiatzen ari zarela ama biologikoari berea den rola lapurtu nahi diozula. Priscila kontatzen duenaren arabera, eskolako atean epaitua sentitzen zen, eta konturatu zen, harreman heteronormatiboetan, emakume batek aur batek hartzen ez badu harremanera, beti izango dela bigarren mailako emakumea. Horrekin nekatuta, etxituta, babes bila hasi zen. Non eta sarean. Eta bertan topatu zuen Brasildar webgune bat. Eta bertan ezagutu zen Mari Camardeli, Brasilgo ama orde komunitate oso indartsu baten sortzailea. Besteak beste, rol hori normalizatzea lortzen ari zena. Eta Priscilak erabaki zen horixe bera ekin bertzuela hemen. Hortik sortu zuen bere Somos Madrastras proiektua. Non bera bezalako emakume askok, baina baita seme-alaba ordek eta ama biologikoek ere, lasaitasuna, babesa
eta azalpenak aurkitzen dituzten. Harreman arinagoak, baketsuagoak eta emozionalki osasuntxoagoak izateko. Instagramen adibidez, dagoeneko badituzte 10.000 jarraitzailetik gora. Sare zoragarria osatu dute. Pixkanaka emakumeak proiektura batzen joan dira, webgunaren bidez, WhatsApp taldeen bidez, eta Priscila konturatu zen denek izan zituztela bizipen antzekoak. Beldur berberak, segurtasun falta berberak, hurbiltzen ziren emakume guztiek, amaorde guztiek, tarteka barne infernu bera bizi izan zutela. Zeren, eta oso garrantzitsua da, ama gaiztoaren mitoaren aurretik, emakume gaiztoarena dago. Beraz, dina gaizki. Horrela, webgunea azten joan zen, topaketak egiten zituzten eta topaketak gero eta aberasgarriagoak ziren, baltsamikoagoak, eta Patricia Burlaut Gomez psikologoa sartu zenean proiektura, badenak orain bai 100% zentzu hartu zuela. Besteak beste, beren buruarekiko erruki horrak izaten, irakasten die Patriziak, amaorde izate utxagatik gaiztoak ez direla ulertzen, bat-batean jeloskor egoteak ez dituela edurne zuriren amaorde bilakatzen. Eta zer aurki dezakegu Somos Madrastras webgunera edo Instagram kontura sartzen bagara? Hasteko, elkar gehiago ezagutzeko aukera bat. Pentsamendu ezberdin eta ilunei izena jartzekoa. Zure egoera berean dauden emakumeekin ikaskuntza eta beldurrak partekatzeko aukera. Batzuetan banakako kontsultak izaten omen dira, baina beste batzuetan taldekoak. Eta beti agertzen da galdera berriren bat. Baina dakizu zer den honena? Beti agertzen dela erantzun berriren bat. Eskerrik asko, Goiuri Zizarandia reportaje ederronengatik. Zuei, tartea eskaintza batik. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Goizeko 10:40 minutu, 15 segundu barru, 10:40 amaiketan informazioaren tarteari helduko diogu, azken ordukoari helduko diogu, baina Mai, badoka zuretzat galdera bat. Etorri zara gaur isla desertu horren paradoxarekin jolasen. Eta galdetu diguzu, edo esan diguzu, etzenuela erantzungo ze 3 gauza eramango nituzken. Baina 3 beharrean eukiko bazenitu esaterako 10 gauzak pixka aterrestu egiten dira.
Nola, amar gauza. Ez, gauzak erristu. Zaildu, gauzak gehiago kreatu dituzu. Baina biziraupena bermatu behar duzu. Bueno, nik Googleen bilaketa bat egin dut, eta topatu ditut aman komunak diren, hainbat bilaketetan kointziditzen duten bai ala bai eraman beharreko gauzoiek. Ados? Batzuekin akaso, harrituko zarete. Baina esaterako, lehenengoa, oso garbi dagoena da, arrantzarako tresneria. Bai. Eta hor, esaten dute, onena sarea dela. Ados? Bai, sare bat jaurti, eta trebetasun ondurik gabe, zu jakin dezakezula nola arrantza egin. Ez dakizu xixare bat nola sartu amuan, ez dakizu nola jaurti, nola egin korapiloak amua arraiak ez eramateko, nola atera arraia uretatik, hori ere ez da gauza erresa, Ez? Agian, sarea jarrita, agian jarraitu dezakezu beste gauza batzuk egiten, sarea hor dagoen bitartean. Meni guztut, ari dela sare txiki batetaz, alea, zuk jaurti, eta hartu egiten duzun sare horietakoa. Eta momentu horretan, bazuk gerriraino sartu bazara itxasuan, hor harrapatzen duzun arraiekin, moldatu zaitezke. Pentsa, hau inoiz goiuriri kontatuko nion, ez da giren entzulei ez dut uste. Duela 2 urte, Danubi baia geizenen bilela, ordu asko pasatzen dituen errekan, eta jana ere piraua barruan, eskas xamarra zen. Batzutan herri batzuetara helduetan, igual, joan zintezken, jatetxe batera bazkaltzera, baina beste askotan, sardina latartu, ari izu eman, eta sardinak parrilan leuden jaten zen dituen, ez? Eta arrantzaleak bakarrik topatzen dituen. Egunean bat edo bi, jende gutxi, inorez. Eta behin galdetu nion arrantzale bati, izu hemen Alemanian nengoen, Alemania mendebaldetik abiatu nuen bidaiaura, balda herriren bat gertu nun tresneriaren bat edo eros nezaken arrantza egiteko zenik pentsatzen hon, 10-11 ordu pasatzen ditut, piraguari eman eta eman, aspertuta ere baten batek harrapatuko du nere amua ez, eta esan zidan, berez, Alemania razpazara ezingo zenuke arrantzekin, baino, pixkat, hola, kontu zibili, eta itxin segundu bat joan zen bere trasterek hartzera, eta ekarri zidan, tresneria, eta hortxe, ari bat, amu bat, berunezko piezatxo bat, eta gero señueloak edo arrain plastikozko txiki hoiek, eta baita beste amu txiki batzuk, eta olako porexpan kajatxo batean, 12 xixare. Xixare ondo ondiak eta ondo sanuak. Eta nire artean, nik ez dakit hau xixare bat amu batean jartzen. Bueno, hainbeste ordu, nauken piraguan manos libres moduko bat, eta antxe YouTube galdetu nion nola jarri xixare bat amu batean. Eta badoka bere gauza, ze buruak kanporuntze egon behar du, horrela mugidadin eta arraiaren atentzioa deidezan. Bueno, horrelako batean, harrapatu nuen, izokin bat. Izokin ez oso handi bat, baina majo bat. Eta nire artean, hau uretatik nola aterako dut orain. Eta nik, piraguan bertan eserita urbarruan, aritik tiratzen nuen, eta izokina esan zalaparta batean, hor eskua sartuko zuen gizasemerik, ez zegoela behintzat piragu hartan. Eta antxe erotuta dagoen, azkenean plastikozko poltsa bat hartu nuen, antxe hau, piraguan gauz asko dara matzazu, baina batzuk daude bere konpartimentuetan lurrera joan behar duzu hori ateratzeko, eta, halako batean plastikozko poltsa txiki bat nuen, eta antxe uretan zegoela, izokina eraman nuen plastikozko poltsa barruan uretan zegoen bitartean, nahiko lasai zegoen, poltsa itxi nuen ere eskuetan eta orduan atera nuen uretatik. Eta berak jarretzen zuen poltsa barruan uretan. Etzen gehiegi mugitu. Eta nire txalekoan beti iramaten dut navaja moduko bat, opinel navaja zoragarri bat, harekin zulo txiki batzuk egin poltsari ura galdu zuen, eta izokina ia plastikoan geldi geratu zen. Bueno, ez demora pasa nuen nik konkusiontara heltzeko. Gero jakin dut arrantzaleekin nahiko sistema zahar eta, erabilie izan dela olako momentu konkretu batzuetan. Beraz, arrantza egitea kainaberarekin ez balin badakizue zaila izango da, baina saretxo bat, ekipajean erraz sartzen da. Irla batera eman beharrekoa, bai ala bai, sarea. Bigarrena, pospolo kutxa. Ados, sua egiteko, noski. Gauzat esango dizuet, nik gomendatzen dizuet erramintatxoren bat eramatea. Badaude rozearekin, hola, navaja eta beste tresna batekin, edo bi pieza txikikin, tak segituan txinpartak ateratzen dituen tresnarik. Ze irla batean zaude, ezetasuna egongo da, nik piraua barruan eraman dituen pospoloak eta kaja ura bazegoen babestuta, baina gero ze pasa zen, ezetasunarekin pospoloiek norpiztuko zituen etzegoela. Eta bukatzen dira. Eta bukatu egiten dira, aldiz, txinparte egiteko aukera hori beti izango duzu, eta hori aukera ona da. Hemen ikusi dut leku batean baino gehiagotan, amaka bat eraman behar duzula. Gustora asko egon itzaken nire oraintxe bertan amaka batean, badoka amakak bere abantaia erosotasunetik garatago. Zuk atxeden hartu dezakezula,
lurreko intsektuetatik, armiarmetatik zertxo bait babestuago, sugeetatik babestuago, bi zuaitzen artean lotu eta horrek ematen dizula, pixkat lasai egoteko aukera. Ikusi dut, intsektuentzako repelente bat, hau bukatu egingo da, zu isla desertu batera balin mazmaz, zer egingo duzu horrekin, ez? Nik uste hobea dela oitzea eta jakitea zein diren arriskutsuak eta hor pixkat kontu zibiltzea. Bueno, beste gauza bat asko agertzen dena da, eguzkiarentzako krema. Hori beharrezkoa. Bai, baina hau ere bukatu egingo da. Akaso behar duzuna da eguzkitik defendatuko zaituen arropa. Eta kontuz, ze kamiseta guztiek ez dute defenditzen, ez dute babesten eguzkizpien gandik. Baude kamiseta edo tela mota batzuk bereziki babesten zaituztenak eta gezurra badirudi ere askotan mangaluzeko gauzak behar izaten dira eguzkiak erre zaitzan. Beraz, hau ere kontuan hartu beharreko zerbait da. Eta jarraituko dugu guzti honekin, baina ea azken ordukoaren bila egiten dugun salto estudio zentraletara. Ez dakitzu zer irakurri eta gomendio bila zabiltza? Uluka podcasta naiz irratian, ostiralero, arratsaldeko 7:00. Literaturaz bai, baina ez da hainbeste. Jarraituko dugu segituan, Irla desertuaren beharra zerrenda kurioso hobetze batzuk guztut nahiko kuriosoak badirela, baina estudio zentraletara goaz azken ordukoaren bila, une batean, Oñatz Aizpuru lankidea pres da, eta Oñatz Aizpuru egunon? Egunon bai, egunon entzule guztia. Bueno, dakizuenez azken orduetan, Espainiar estatuko politika egintza goiti bera astindu du, Pedro Sánchezen iragarpenak nolabait hausnartu egin behar duela esan baitu, bere emaztearen eta bere kontrako erasoaren karira, badirudi Madrileko auzitegi batek, bazigor auzibide bat zabaldu duela Sánchezen emaztearen kontra ustelkeria eta influentzia trafikoa egotzita, hausnartu egin behar duela presidente karguari ustea merezi ote duen esan zuen, gaurkoan, nobedadeak goizean lehen orduan, azken ordukoa hauxe delako Manos Limpias izeneko elkarte ultra honek onartu du bere salaketa faltsua izan daitezken informazioetan dagoela oinarrituta. Miguel Bernard, Manos Limpiaseko idazkari nagusiak izenpetu du oharra esanaz talde ultraeskuindarreko buruak, Begoña Gómezen kontrako salaketa, hainbat komunikabide digitalek zabaldutako informazioetan dagoela oinarrituta, beraz, guztiz faltsua izan daiteken informazio eta zabaldu den zalaparta. Epailari dagokiola nola nahi, informazio hori egiazkoa den edo ez esatea dela esan du. Zentzu horretan, erreakzio ezberdinak ari dira esaten, eta Arnaldo Otegi, EITB-en izan da gaur, EH Bilduko koordinatzaile orokorra, zaharrak berri beretzat, laufare deitzen den horren baten aurrean gaudekela esan baitu? Lawfare deitzen den horrek zemotatako eragin politikoak dituen, ez? Ez da, ja munduan da, baina Espainiar estatuan, zer esango digute ezker abertzalea militatu dugunei, ez, horretaz. Eta horrek pixka bat agerian jartzen du, zeinen eskutan gauden, ez? Eta horrek krisi politiko bat nolabait ere eragin du, eta ikusiko, nik ez nuke espekulatuko, ikusiko dugu zer erabaki hartzen duen, baina afera da honek inestabilidade izugarria sortzen dula. Hori beraz, Manos Limpiasek onartu duela, bere salaketa faltsuak izan daitezken informazioetan dagoela oinarrituta eta horrek sortu duen arrabots politiko guztiarekin. Azken aipamen bat, 8 minutu soilik behar izan direlako Fermin Muguruzaren bigarren kontzerturako sarrerak agortzeko 8 minututan Muguruzak oholtza gainean daramatzan 40 urteak ospatzeko antolaturiko bigarren kontzerturako sarrerak agortu dira, dakizuenez, Santo Tomas egunean abenduaren 21 jarri du bigarren hitzordua Bilboko Miribilan, naizek ere zozketatu ditu bere harpidedunen artean kontzertu horretarako banatzen zituen 1000 sarrerak, beraz badirudi guztia jadanik salduta dagoela momentuz, ohartarazpen bat egin zuelako, ez dela 3. kontzerturik izango, beraz Inigo lortu duenari zorionak eta baita ere, naizen bidez tokatu zaionari ere. Goza dezala bai, eta gure ibili gara, gaur naizen zozketa horren berri ematen, eta zalantza genuen, zozketa dagoeneko eginda zegoen, edo banaketa eginda zegoen, beraz, argitu dugu, 1000 zorioneko horiek, 1000 naizeko zorioneko horiek, dagoeneko izena bizena badutela Oñatz. Hori da, eta besteak, ez dakit, beste modu batera, edo itxarongo dugu, 3. ez dela izango esan du, baina baliteke, egote Auskalo. Auskalo, ikusiko dugu, Oñatz Aizpuru, eskerrik asko. Gerarte bai.
Gero arte, eta guk aurrera egingo dugu, kantu ederronekin kontatu behar dizkizu dalako oraindik jakin beharreko, irla batera eraman beharreko hainbat tresna, There's no combination of words I could put on the back of a postcard. Baina Jack Johnsonen betatu gero hau, iaia itzegin gabe entzun beharreko horitakoa da. Bueno, hementxe genbiltzan, irla desertu batera. Bueno, nik uste honek orokorren abentura girora edo esan nahi duela, ze, bueno, irla desertu batera bazoaz, eguzkitako krema eramateak ez dauka zentzu ondirik, han 38 urte pasako badituzu. Baina tira, hemen ikusi. Zenbat urte? 38. Zama pasa zituen Robinson Crusoek? 28. 28. Bueno, 28 urte orduan. Baina, tira, denbora bat pasako baduzu horrelako inguru batean, naturan eta gizarremanetatik pixatu urrunduta, akaso hori, eguzirako krema ondo egon daiteke, aurpegia eta bar tapatzeko, baina arropak ere behar du egokia eta mangaluzekoa. Linterna, gauetan zaratak entzuten badituzu, zer egin? Linterna ez dago gaizki. Baina, badaude gaur egun, dinamoarekin funtzionatzen duten linterna batzuk, eta horiek pila beharrik gabe eta kutsatu gabe funtzionatzeko aukera emango dizute. Eguzki izpiekin kargatzen direnak, ere? Baina, adi eguzki izpien kontuenekin, Ze karga oso motela izaten da oraindik, eta batez ere, gure esku dauden powerbank edo linterna solar horiek, ez dute hola karga oso azkarra egiten, baina izan diteke sistema bat. Oso garrantzitsua, Labana oso garrantzitsua da. Hau, bai ala bai. Laban on bat, gastatu diru pixkat, inoxidablea edo erdoiaren aurkakoa izango den, hautsiko etzaizun, benetan ondo moztuko duen laban batean. Eta hemen askotan, bi laban mota izaten dira, bata zerraduna eta bestea filoduna, ez? Xaflarenak janaria kudeatzeko hobeto funtzionatzen du, baina adarren bat moztu behar balin baduzu, sokaren bat moztu behar balin baduzu, zerra izateare egokia da, badaude batzuk bi aukerak ematen dizkizuenak. Beraz, hau ere, uste dut kontuan hartu beharreko da. Laban on bat, zerra eta filoa edo zerra eta xafla hori izango duena, benetan garrantzitsua da horrelako egoera batean. Arrantzatuko dugun arrai hori garbitu egin beharko duzulako. Horri azala pixka bat kendu, edo tripak behintzat ustu bertzaizkio, gero sutan pasata azala berare jandezakezu, baina tripa inguru hori ustu bertzaio. Hau ere, YouTubek erakutsi zidan, Oiuri. Bai? Nola garbitu izokiman, nik enekin arrai bat zerotik nola garbitu. Zuek bai? Ez. Asmatuko nuke. Asmatuko zenuke. Nik, etxean gurasoak inoiz ikusi ditut, igual arraia garbitzen, gehiagotan arraindegian, baino hor da biltza, ikararezko trebetasunarekin arraindegian langileak ziplizapla garbitzen dizue arraiak, entzizue bestea, eta gero hori, berriro... Beste lan izango nituzke arraia arrantzatzen, garbitzarena izango litzatekela 13. kezka. Baina arrantzatuta gozea asetu beharko zenuke. Bai, hori egia da. Eta beste gauza bat niretzat, hemen zerrendatako baten ikusi dudana, eta pixkat modernito eta xelebre izan daitekena, baina hau ere azaldu egin behar den zerbait da. Telefono satelitala jartzen du hemen. Hau, espedizioetan, Himalaian eta ibilinen jendeak eraman izan du. Noski, zu irla desertu batera bazoaz, etzoaz komunikatuta egotera. Agian bai, ez dakit, baina normalean ez. Baina horrela inguru inospito xamar batean ibiliko bazara, jenderik gabe, eta bar, zure telefonak ez du koberturarik izango, ez du funtzionatuko, eta, imaginatu ruta bat egiten ari zara, segun zingurutan kontuan eki behar duzu, kobertura 0 izaten dela. Eta batez ere, bakarrik egongo bazara, arrisku egoera baten aurrean izan behar duzula aukerarik, komunikatzeko eta SOS mezu bat bidaltzeko. Badaude horrelako sistemak eta ez direnak oso garestiak. Esaterako, bada jabero moduko bat, etengabe, norbaiti zure posizio satelitala ematen diona, behintzat norbaitek ikusten badu, egun batzutan etzarela komunikatu eta etzarela mugitu badakite, nuntzauden zehaztasun askorekin, eta batez ere badago botoi bat saka dezakezuna, ez dakizan bat segundutan, eta bialduko duena SOS mezu bat, hanka bat hautsi dut hemen, ezin dut mugitu, eta posizio satelital zehatzarekin. Hau pixka bat irla desertu baten kontzeptutik urruntzen den zerbait da, baina egiten baduzue horrelako... Dena, orokorrean dena. Osea, nire buruan bestez kokapen ematen du pijoentzako porrak direla. Bai, eske horiek dira Googleek ematen dizkizun guztiak. Dena fungible, gaina, bombillak funditu iten dira, linterna, zenbat iraunduko. Sarea, incluso, nik esango nukela, hobeto, bilatzea zerbait vegetala, ariak sortzeko, eta zure sare propioa egiteko, edo, zure
zure kabuz. Bai, edo labanarekin egur bati punta egin, eta arpoi modura erabiltzeko, ez? Horrekin nola egin dezaket, ez? Labanarena igual iruditzen zait, bai, garrantzitsuenetako bat, horretara eramateko, eta beste guztik, saiatuko nintzateke, nik sortzen edo, zakit. Bai, bi harrirekin saiatu txinpartak egiten. 28 urte, pentsa. Bai, hau, erabat pijoentzako zarranak dira, erabat beste modu baterako, bueno, pixkat, irla desertu batera joatearena ere badelako pixkat mito bat, ez? Orduan, bueno, bazoaz baso batera aste betez, bakarrik, eta biziraun behar duzu. Horrelako kontuak ere, kontuan euki behar dira. Eta hori, bueno, zuek ere zuen ideia balin badituzu, edo zer eramango zenuketen balin badakizue, kontatu eta barre batzuk egingo ditugu, hemen, mai dioen bezala, beharrezkoa iaia ez da ezer, kontatu dugunetik mintzat. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Erekien edartsua nintzenik, enuen uste gai izango nintzenik, baina begira hause da naizena. Denbora kontua zer labanekien, beldurrak gainitu lehen urratsa eman, hemendik aurrera nauzarka geldituko. Bigarren kafean, ohikoena da, gonbidatu bat zortzen denean, bigarren kafea hartzera gonbidatzea, ez? Bigarren buelta bat egitea. Hori da ohikoena. Guztiekin egiten dugu, guztiekin pertsona batekin izan ezik. Zeguk denei esaten diegu berriro bueltatzeko, zegure konbidatuek gauza interesgarri asko dituzte kontatzeko eta ez dugu denborarik izaten, eta guztiei esaten diogu itzultzeko. Pertsona bati izan ezik, ze pertsona batek bere buruari jarri zion Euskal Beyoncé izena, eta Euskal Beyoncé ni naiz. Orduan, seko aserretuta nengoen, eta nik esan nuen, bai, agian Andoni Mutiloa izango da Beyoncé baserritarra. Baina Beyoncé euskalduna ez alnitzen bani. Horregatik nik esan nuen, ez dakit Andoni Mutiloa berriro gonbidatu beharko genuken gurera, ze Beyoncé bat eta bakarra da. Baina tira, Inogok eta Maik esan diate, baina nork Andonik baino hobeto poltsiko antzerki jaialdia aurkezteko, eta nire hitzak irentsi beharko dituk, eta Andoni Mutiloa gonbidatu berriro ere bigarren kafera, naiz eta Beyoncéren tituloak kendu didan. Egunon Andoni Mutiloa. Segundu bat, Andoni, ze ez dakit hemen zer egiten nabilen, baina kostatzen ari zaite zu behar bezala entzutea. Horen, bai, nire kontu. Horen, bai, Andoni, egunon. Egunon, kaixo, moduz entzute jazue? Ondo, juxi amar baino segitan konponduko dut, ez kezkatu. Horentxe... Gauza bat, kaskoa jarri ditut eta mikro daukat, baina neba ezue kenduko dut eta agian hobeto entzuko dezue. Ez, lasai, hau, segitan. Ez, lasai. Entzuten gaitu zuzuk, Andoni, hori da nere zarantza. Bai, nik zuek oso entzute zaituzten. Guk zu ere bai, ez kezkatu. Bai, bale, esan, bestela esan dakoa, saiatuko naiz. Ez, ondo, inentzuten dugu. Goiuri, zuka aipatutako horri erantzunez, alde batetik eskerrik asko gonbidapenagatik, berriz ere plazer handiz hartuko dute kafea zuen konpainian, eta horrez gain, lasai ibili, esnatu naiz kabareten hasiera batean, abia puntu hori izan zelako, ez da, Biloz izan nahi duen baserritarra, baina orain momentu honetan, nolabait izengo itu hori alde batera utzi eta nire izenari heldu diot, beraz, orain Beyoncé euskaldun bakarra lehen ere bazinen eta orain ere zu izango zara, beraz, lasai, arazorik ez horretan.
Eskerrik asko, Andoni, benetan eguna laitu didazu. Itzuli da nire gana Beyoncéren koroa. Eskerrik asko. Oso ondo egon da Beyoncéren koroa zurekin, zure emanaldietan eta zure nortasunean barneratuta, baina orain utzi dazu nik zaintzen, zuk beste proiektu batzuk lantzen dituzun bitartean. Bueno, egunon, Andoni. Egunon, uste dut, iruz pala urte pasa direla, ez? Hemen bigarren kafeti pasa zinenean, esnatu naiz kabareta orkesten edo orkestera edo horrelako zehozer. Erdian sexua ikuskizuna ere izan dugu, hainbeste emanaldi, nolakoa izan da prozesua edo nola jondira azitzen ikuskizun hauek zu artista bezala, ze gertatu da hainbeste denboran? Bai, ibilbide benetan, niretzako pixka bat atzera begira jartzen nahi izenean, oraindik benetan harritu egiten naiz. Eta askore bai, nun sartu naiz, zuekin izan itzen buruz ari naiz, baina 2008ko udazkenean. Esnatu naiz kabareta 2008ko urte hasieran, justu pandemia iritsi aurretik estrenatu genuen. Baina ordun sartu nintzeni benetan arte eszenikoen munduan buru belarri, impultso bati jarraituz eta pixkanaka urratsak emanez, baina nik neuk ere ez neukan batere argi, zertan ari nintzen, neukan argi ikuskizun bat sortu nuela gogo handia neukalako, bezta, histori hori kontatzeko eta taularatzeko eta herriz herri eramateko, baina, karo, azkeneko urte hauetan, 4 urte hauetan, benetan ibilbide benetan niretzako eta maila pertsonalean batez ere, baina baita profesionalean ere oso emankorra izaten ari da, eta orduan, zailik esan hartzidan, dagoeneko bai esnatu naiz kabaretarekin, eta horrekin bereziki, baina baita gero ondoren sortu genuen sexuarekin, aipatu duzune musikalarekin, guztira 100 emanaldi baino gehiago emango genitula Euskal Herri osoan, eta nire nago oso harrituta, nago oso eskertuta, eta abentura ederra izaten ari da. Gora berez betea, hori ere aitortu beharra daukat, ez dut uste hain gauza arraroa denik arte eszenikoen munduan eta euskarazko arte eszenikoen munduan sartzerakoan, ez da erresa hori guztia kudeatzea berbezela, baina batez ere hori nabarmenduko nuke maila profesionalean eta pertsonalean oso aberasgarri izaten nahi dela, eta horrek niri bihotza poztu egiten. Gaina esango nuke, zure traiektoria oso lotuta dagoela, poltsiko antzerki jaialdiarekin, ez? Saritua esnatu naiz kabaretarekin, eta aurten atentzioa ditu dugu, hori da, justo bukaerako kabareta, bukaerako festa, zu hor bertan izatea, eta izenburua, ez dakit, uste dut, ustekabe ez dela, ez? Gora poltsiko antzerkia izenburua, ez da kasualitatez, ez? Ez da kasualitatea. Esnatu naiz, zuk aipatu bezala, finalista izan zen modu paraleloan martxan jartzen duten deialdi horretan, ez da, proiektu berriak sortzeko deialdi horretan, gero sexua ere bertan estrenatu genuen, baita ere, beraien gonbidapena jaso nuelako, eta hori izan zen nolabait ere behar nuen bultzada, dagoeneko ja buruan bueltak enaukan bigarren ikuskizun horri forma emateko. Oraingo honetan proposamena ezberdina izan da, ni joan naiz ate joka. Eta arrazoi nagusi bat egon da. Begira, azkenean, sortutako bi ikuskizune hauetan musikak badu bere tartea, ez da? Lehendabizikoa kabareta da, bigarrena musikala da. Beraz, bi antzezlan horietan kantatu dut, eta gainera abestiak ere sortu ditugu espreski horretarako. Baina oraingo honetan, konturatu naiz, eta hau da niretzako, beste urrats bat eman nahi nuen, eta nire musika ibilbidea ere, labait, besteak sortu ditugu, grabatu ditugu, sekulako lan hartu dugu, orain arte ez dut zaindu hain ondo arlo hori. Nik badaukat gogoa, antzerkian kantatzeko ez ezik, abeslari moduan ere urratsak emateko. Orduan hori da beste amets bat, hori da beste abentura bat. Eta orduan zer egin nuen, asmo hori betetzeko asmoz, pentsatu nuen, poltsiko antzerkia leku perfektua da, zerbait sortu, ez da bakarrik kantatzea, baizik eta ikuskizun bat, ez da, baina ardatza abestiak eta musika izango diren ikuskizun bat sortu, eta hor estreinatzeko. Nik proposamena eginien, eta beraiek onartu, orduan horregatik, eta nolabait ere, asmo horrekin, egindako abestiak abesteko asmoz, baina beste kontestu batean, ez da, pixka bat ere nahi nuen nire esperientzia pertsonalean oinarritu, nolabait ere, poltsiko antzerkia niretzako, eta niretzako ez ezik,
beste euskal sortzaileentzako ez da, iruditzen zait oso garrantzitsuak dira horrelako plazak, ez daudelako asko, benetan nolabait babesa eta bultzada ematen digutenak, ez da? Eta orduan nolabait ere hori bera ere balorean jarri nahi dut eta hortik izenburua, hortik gora poltsiko antzerkia. Eta adibidez, ez dakit ikuskizun berri honetan, bueltatuko gara berriro The Pink Flamingo klubera lotura dauka esnatu nahiz kabaretarekin, edo ez dauka zer ikusirik? Ez dauka zer ikusirik, baina gero xelebrak dira sorkuntza prozesuak nolakoak diren. Flamenkoa sorkuntza prozesuan agertu delako. Ez zen asmoa, baina bere leku hartu du. Beraz, ez gara itzuliko The Pink Flamingoura, baina nire labait ere, eta gainera kasu honetan, ez da fikzioa izango, hori da beste berezitasunetako bat. Orain arte, bi ikuskizun horietan nolabait ere, fikzioa sortu dugu. Azkenean, nire gandik ere asko zeukaten pertsonai batzuk sortu ditugu, ez da, baina orain honetan, ni agertuko naiz, nire izenarekin, Andoni izango naiz taula gainean. Ez agian egunerokoan nahi zen Andoni, baizik eta Andoni abeslari bezala taula gainean, beraz hor aldaketa batzuk egongo dira, baina flamenkoa ere nolabait, nire izararen parte ere bada, eta bere lekutxo ere izango. Diote arraroa naizela, baina ez dakite zenbat gozatzen dudan. Kontrola galduta eta lehen baino beto sentitzen naiz, nire nortasunarekin bat eginda, inoiz baino gehiagoari naiz gozatzen. Onartu behar da, hau kantutzarroa dela, hemen entzuten ari garena, Andoni, gauza ederra, edo adarreko kanela esango genuke, Nolako izan da? Neri ilusio aparta egiten dit. Inigo, eta zu gainera, zure esperientziagatik ere, ederki dakizuzen, hori ez da batean, sorkuntzarekin bat egin, ez? Osea, konektatzea eta batean, nolabait, zure bitartez, ez? Edo, esan behar zure burutik, baina ez dakit nondik sortzen den bereziki, baina nolabait ere, iruditzen zait guk kanalak garela, ez? Baina batean, zerbait sortzea, forma zehatz bat hartzea, entzutea, niri hori handikan harrigarri iruditzen zain. Nik nolabait ere laguntzarekin gero, baina sortutako kantuak entzuten ditudanean, askotan aitortu behar daukat, oraindik kosta egite zaidala, nire parte hartzea nolabait ere hor ikustea, entzutea, ez da, en plan, baina hau nik sortu dut. Baina oso ederra da, eta orduan hori egitea, hori sortzea, eta gero jendearekin partekatzea, hori opari ederra da, eta gainera jendeari gustatzen baldin bazaio, opari erraldoia etortzen zaiguna bueltan. Nik bentsat horrela bizi dut orain. Ederra da prozesuare nola bizi duzun jakite hau, baina Maia, kaso poltsiko antzerkiaren egitaroari ere errepasado bat eman behar diogu, edo erreparatu behar diogu? 33 edizioa aurtengoa, maiatzaren 29ra, ez dakit, hainbeste konpaini, uste dut, 25 gunetan, 14 konpaini, 32 emanaldik, hoien erdia euskeraz, ez dakit, 5 estrenaldi barruan, egongo dira aurtengo irabazlek, ez, edo sorkuntza sariaren irabazleak, F taldea, promesa berdina egin diegu lagun guztia ikuskizunarekin, eta Maider Diaz eta Xamin Fernandez familia ikuskizunarekin, biek egon ziren gurekin urrian saria zabaldu zanean, eta gero estrenaldi gehiago izango dira, Tesan Donegi eta Inoa Ierbek, desorduetan ikuskizuna, Maite Txumiak, hau eskandaloa, eta gure gaurko gonbidatu Andoni Mutilua, gora poltsiko antzerkia, kabareta horrekin, uste dute jaialdia isteko, maiatzaren 17an, de Covent Gardeneko kriptan, de Chancletes eta la mega pubillarekin, la Santa Fiesta eskainiko dute, eta horiekin batera, Andoni Mutiluak, ginda, pastelaren ginda jartzeko aurtengo edizioari. Badira, 33 urte poltsiko
poltsiko antzerki jaialdia aurrera eramaten, uste dut denok pasa garela hortik, nola edo ala, nigoatzen ez lehenengo urteetan egon nintzela boga tabernak atuatzen libertak kondizional ikuskizunarekin, euri ari du, eta eskertzen da pilo bat artistera artean horrelako formatu txikiko. Nik beti aipatzen dut, ez? Poltsiko antzerki edo formatu txikiko horrek ez du esan nahi ikuskizun handiak egiten direla, ez? Andoni? Bai, esango dizut, nik ikeragarri maite dut poltsiko antzerkia, urte askotan ikusle moduan parte hartu dut, eta azkeneko urtetan estenatokiaren gainean. Niri asko gustatzen zaidana, poltsiko antzerkiaren jaialditik da gertutasuna. Agian sortzaileentzako alde batetik agian ez dira espaziorik erresenak, ze adibidez, gertatzen da, ez da taberna batean zaude, tabernak daukan zaratarekin, hotxekin, gogoan daukat behin ikusten ari nintzala eta sartu zala emakume bat, mozkortuta zegoena, eta nahi gabe edo nahita, baina boikotatu egin zuena ikuskizuna, eta nik oso gaizki pasan nun, batez ere taula gainean zauden pertsonengatik. Tarteka horrelako gauzak gertatzen dira, ez da ohikoena izaten hori ere samarra daukagu. Claro, arte eszenikoak bizirik daude, orduan edo zer gauza gerta daiteke, ez da, eta batzutan horrelakoak ere bai. Baina nik batez ere nabarmendu nahi dut, hori, ez da, gertutasuna, eta gero publikoa, beste urte, ez da, esan dugu, 33 edizio. Jende askok hartzen du parte, jende asko juten da emanaldiak ikustera. Ohiko emanaldiekin alderatuta, hori ere gauza ederra da, eta askotan herri txiki batera zazenean, eta segunetan olako, batez ere etzarenean hain ezaguna, askotan kosta egiten da jende erakartzea, baina poltsikon hori ere aurkitzen duzu, eta orduan hori zoragarria da, nolabait hori guztia izatea, ez da, jendearen babes hori izatea. Eta nik betzat bai, hori nabarmendu nahiko nuke. Bai, bat nago gertutasun horrekin, eta aipatuko nuke bai Donostin, ez daki baino teatrero asko daude publikon artean. Nik askotan juten bana izoze ikustea, publikon artean ikuste ditu lagunak, gremiokoak, aukera daukazu bukaeren artistarekin, kainatxo batekin baitz egiten, edo estrenaldi pilo bat egoten dira, bai, hor, sortzen da zerbait gero giratuko, ez dakit, zu esan duzu, 100 emanaldi azken urtetan, baino lehenengo aldia bazegoen, eta lehenengo aldia zan poltsiko antzerki jaialdian bertan. Segurazki publikoen artean artista batzuk edo teatrero batzuk baziren. Eta ez dakit, atmosfera hori, ekosistema hori oso garrantzitsua da gure artean. Bai, zalantzarik gabe. Nik goazen naiz, esnatu naiz estrenatu behar nuenean alde batetik pentsatzen nuela. Baina, ez dakit, etorriko alda jendea ikustera. Ez da, ni artista moduan ez nahu inorrek ezagutzen. Taberna, beteta. Jendea, kanpoan geritu zen. Botanikan izan zen estrenaldia. Etzako izan zen amets bat. Baina, uste dut hori neregatik baino, egia esan bai, gertuko jendea eta lagunak eta familia eta bazegoen, baina izan zela, ez zuzen ere, zuk aipatu duzun horrengatik, ez da, jendea kultura handia daukalako, eta biz hori jasotzea emanaldi batean, niretzako hori, estrenaldi hori, lehendabiziko emanaldia banuena, oraindik bai, gordeta daukat eta sekulako opari izan zen. Mila esker, Andoni Mutiloa, animo estrenaldi horrekin, gora poltsiko antzerkia eta batez ere gora zu, gora Andoni Mutiloa. Eskerrik asko zuei gonbiteagatik, eta ondo segi. Andoni, berriz ere beharko bazenu momentu batean Euskal Beyoncéren koro hori, doaitzan utziko dizu, Zakit ba. Besarka handi bat. Orain momentu honetan ere izenarekin agertuko naiz. Horrek dakarren bertigoarekin, biluztasunarekin, hori da apostua, gero euskalo ze gertatuko den. Andoni Mutiloa koroa ez dizugu eskatuko, hori zurea soilik baita. Besarka da bana, urren arte. Beste bat guentan, aio. Goizeko 11:28, Unai Elordi Hidalgo dagoeneko iritsi da gure laborategi iraspaldi, bere skatea eta bere look beltzarekin. Segitan aurkeztuko dizuegu, eta tartean gozatu denak begira daudelaik Olai Aintziarteren kantutzar horrekin.
bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, Gramofonoa. Istitzu Pinatxorekin. fill my heart with song and Fly Me to the Moon honekin Frank Sinatra gogoratuko dugu 1918an New Jerseyn jaioa. 1918ko abenduaren 12an. Eta zerran pare bat lerrotan kantari bikain eta beresi honi buruz, bere edozein grabazioa ditzeko gomendatzeaz gain, ahotsa bezala ezagutzen zuten, eta hori zerbaitengatik izan entzen, ez? Gusto handiko kantaria izan zen, Frank Sinatra. fill my heart with song. Let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Keep calm and bigarren kafea. All the vibes on fair. Don't worry, man, you get scared. Whatever happened to your hero, she can be free. Aipatu dugu Pedro Sánchezek atzo gutun bat zabaldu zuela sareetan, eta gutunean esaldi berezi xamarrak daudela, eta gaur goizean esnatu barenean ikusi dugu jendeak gutun hortako esaldiekin boleroak egin dituela. Eta ez pentsa musikari, kantautoreren bat jarri denik gauean gitarra hartuta gutuna aztertzen eta esaldiak aukeratzen eta kantuak konposatzen. Ez, jendeak egin duena da, gutun hori hartu, eta adimen artifizialari esan, aizu, bolero bat nahi dut, hemengo esaldi zatiekin. Eta oso bolero interesgarriak egin dituzte, pentsatzen dut boleroaz gain beste generoetako abestiak ere egingo zituztela da, nik goizean ikusi duena boleroa izan da, eta adimen artifizialaren erabileretako bat da hori. Gauzak hartu, gutunak hartu, esaldiak hartu, eta kantak egitea. Eta orduan ikusi dudanean gaur gure Unai Elordi Hidalgo, kolaboratzaile berezia, adimen artifizialean gure kolaboratzailea den Unai Elordi Hidalgok, adimen artifiziala politikan hori izango zuela izpide, pentsatu dut. Agian Unai Elordi Hidalgok boleroak egin dizkigu bigarren kafean adimen artifiziala erabiltzea, nik uste dut ez. Baina bada ezpada ere, gurera gonbidatu dugu, ea zer kontatu nahi digun, jakiteko, esateko, adimen artifiziala eta politika nola uztartzen diren. Egunon, Unai Elordi Hidalgo. Egunon, baina izan dezula boleran asuntoan eta igual hemendikan bi astea itzengo du adimen artifiziala musikan, batez ere nola artista berriak eterako dian, eta nola adimen artifizial hori beste instrumentu bat izango da, musika elektronikoakin gertatu da bezala, ez? Gehiago edo gutxiago gustatuko zaigu, baina nik uste dut bizikidetza bat izan dezaketela, eta batez ere badakit euskeraz ere badaudela baten batzuk horrelako kantak egiteko gaitasuna dutenak. Bai, duela gutxi
entzuten ari ginen, hemen bigarren kafean, aritu ginen entzuten, nola Beyoncék country albuma atera zuenean, lehenengo bi single egin zituen, eta jendeak esan zuen, bi country abesti hauek Miley Cyrusen ahotsean, Nolakoak lirateke. Nolakoak lirateke, eta adimen artifizialarekin hori egin zuten, eta gero hemen aritu ginen esaten, ematen du Miley Cyrusen abestia benetako abesti bat dela, horrela ibili ginen, baino bai, batetik countrya Miley Cyrusen ahotsean, eta bestetik boleroak Pedro Sánchezen hitzekin. Alare gauzat esan behar dut, adimen artifizialak dan erresa dauka. Pedro Sánchezen esaldi gongoriano hori, igual da esaldi bolerianoa gehiago, ez? Uste dute, hori, Luis Miguel ematen duzuela esaldi hori, jartzen du bere dozeina bestitan, eta Jack... Ez ala gongorianoa. Nik hartzen dut. Jane Austiniano. Jane Austiniano dela. dela. Esan duzu, baino... Eta imaginatzen Sánchezen testua adimen artifizialak idatzita dagoela, bera juntala esatea, behar dut karta bat, ez daki zer esateko, eta esaldi hori barne, Justinian hori, posible? A ver, egia da, Rajoy oso ondo etorriko zitzaiola, esatezun es el vecino del alcalde, esango nuke adimen artifizialak hobeto egin lezakeela, irakurri eta nahiko izango zela. Ez dakit, hori gaitasunaren arabera izaten da. Ziur nago, gutun hau ez duela adimen artifizialak idatzi, hemen komunikazioan eta politikan aditua den talde handi bat egongo dela, gutun hori behin eta berriz aztertu duena publikatu aurretik, eta ez dela adimen artifiziala, baina adimen artifiziala politikan erabili daiteke eta eragina dauka. Bai, guztiz. Esango nuke gehien bat adimen artifizialaren munduan datu analizia dela, ez? Gehien bat erabiltzen dela, eta gero datuak nahi dituzun bezala erabili ditzakezu. Politikaren kontu, azkenean kontu interesgarri bada, politikoan zan, aski, eta kontua da nolabait erlazionatu behar dituztela kontzeptu desberdin pila bat, ezta? Eta horietako bat izaten da askotan sentimenduen analisia esan genezake, ez? Eta nik uste nahiko erraza dela irudikatzea nola pertsonek sare sozialetan batez ere, zeren azkenen hori da, ez? Eskaparatea jendeak beraien iritziak jartzeko, beraien sentimenduen analisia egiteko gaitasun bat. Gertatzen dena da, momentu hauetan, adimen artifizialaren bilakara honen ondorioz gauzak errezagoak direla. Eta eredua jartzen lehen, sare sozialetan jendea asarre edo triste edo beste dozin emozio, ez? Badaude bost emozio principal, ez? Dala, aserrea, tristura, nazka, zoriontasuna eta neutrala esan genezake. Eta hori psikologo bate definituzu. Eta kontua da, orain arte egiten zen eskema bat bezala, software erabilita, eta hor erabiltzen zena zen hitz klabe desberdinak erabili, nazka esateko, ez? Nazkatuta nago orduan, klasifikatu zezaketen, eta gero horrekin egiten zuten eskema bat jakiteko benetan jendea zertara zen afina. Baina hori gelditzen zen oso motz, zeon oso espezifikatuta hitz klabe horien selekzio da aukeraketa horrela. Zertatzen da adimen artifizialakin, tekstua ulertu egiten du, kontekstua ulertzen du, ironia ulertu dezake, ulertu ditzake, esaldia beraren kontekstua, ez? Agian hitz klabea bilatu beharren horren esanaia ondo ulertez gero, datuak errezago lor daitezke, eta azkenean datuen analizi guztietan bezala partio politikoak azkenean erantzunak nahi izaten dituzte, eta erantzun nahiek askotan izaten dira ze boto intentzio dauka jendeak, zer nola dagoen asarretuta, edo triste edo pozik, ez, edo esperantzatuta dauden, ezta? Orduan, eredua jartzegatik lehen, zu jakin zenezakeen norbait asarretuta dagoela, baina ez oso ondo zergatik. Gaur egun, norbaitek tuit bat jartzen bali bat zen, osakidetzakin nazkatuta nago zeren urgentzieta juten naizenean 2 ordu pasatu ditut, igual datu analizi horren sistemak esango dio, eski jendea dago oso basarre urgentzietako arazoarekin, beraz, partio politiko ere beraien kanpainak sortzerako garaian ere, mezu horiek transmituta beraien diskursoa alda ezakete, eta aldaketa hori egiteko gaitasunarekin jende gehiagoren gana iristen dira, ezta? Eta horren azkenean oso harrituta gelditu naiz, igandean zeuden predikzioak kontutan hartuta, ze ondo plasmatu diren, eta hori oso esanguratsua iruditzen zait, datu analizian dedikatzen diren Euskal Herriko enpresa hauek, benetan oso lan ona egiten ari direla. Ze ona, oso interesgarria da, eta... Luze, ezta? Ni entzuten nahi nintzen nola bukatuko du, baino... Esposizio luze bezain zen doa. Sarrera, korapilloa eta ondoria. Dena duki duzu. Narratiba klasikoa.
Bai. Hizkuntza ez da jen austriano izan, baina narratiba klasikoaren eredua, bai. Bai. Hau bera, inteligentzia artifizialari esaten oso jarriazu hizkuntza austrianoan. Hori da, eta aldatu ingo zizu. Nik uste, salto handi hori dela, azkenean, zuek pentsatu guk ez daukagu memoria ramasko gure buruan, ez? Eta gauza asko ezin ditugu mantendu, ez? Gure buruan horrelako sentimendu analizi bat eskuz edo mendualki egingo bagenu, hasiko ginen tuitako egiratzen, irakurtzen, eta ikusten zeinek ematen dion zeini me gusta. Bai, horrekin, dauzkazu horrelako atentzioa fokalizatzen dezu tokietan, bai. Adimen artifizialak ChatGPT eta horretaz gain, dauzka beste Graph Neural Network edo Graph Attention Network direla, zuek imaginatu, ez dakit, milioi bat, igual flipatu naiz. Milioi bat tuit hartzen dituzu, igual Euskal Herri mailan ez, baina estatu batutan, eta filtratzeko gaitasuna aukezu jakiteko atentzioa nun dagoen, ez? Eta atentzioa askoetan izaten da non polarizatuta dauden gauzak, ez? Badakigu sare sozialak azkenan polarizatzeko gaitasuna auketela beraien intereseko dalako, ezta? Orduan, hor bai sartzen dela batetik sare sozial guzti horietan egiten den analizi guzti hori, eta gero nola sare sozialak ere beste aldera batera begiratzen duten desinformazioa dagoen momentu horretan, ez? Igual Euskal Herri mailan ez, baina esan genezake estatu batuetan, eta ziur nago, aterako dira ez fake news pila bat, baizik eta desinformazio teknika oso desberdinak askotan beste partio politikoa edo beste jendeari gutxiesteko edo esateko begira hauek ez daude egia esaten, ez? Eta gauzak inventatzen, ez? Eta hor bai, konturatzen naizela, azkenean erabilera kontzeptu horrek zenbateko eragina daukan gure inguruan eta askotan ze influentziatuta dauden, ez? Niri ere askotan gertatu izan du zai, ikusten dute artikulu bat asarretu egiten naiz, ez? Azkenean hori bilatzen da, polarizatzea bilatzen da, eta ez da zertan adimen artifiziala erabili barek, baizik eta beste teknika asko erabili daitezke, baina egia da, gaur egun, zientzia literatura horretan, badaudela detektore automatikoak, ez? Ze azkenean, zuek bentsa, nik datu faltsu batzuk ematen ditut, hori oso azkar propagatzen da, mina egiten dut, mina asko egin dezaket, eta gero esaten da gezurra dela, ez? Eta ez du importa! Eta ya está! Eta ze! Osea, ez que pasada bada! Nik, ez naiz violentzia zalea, baino, tio! Osea, montatu duzu kriston zirkoa, eta propagatzen da pila, jende pila bat erretuitatzen du, ezakitze, eta gero zetu, hau gezurra zela, ja, bueno. Baina mina egin dago, ez da, orduan, badago, eta azkenean ez dakit komunikabideek, eta askotan burrukatzen dute ez, nolabait lortzeko, informazioa alden eta zakitegia edo egi kontzeptu hori mantentzen saiatzen direla, eta orduan azkenean manualki zuk verifikatzen norbaitek inventatu den zerbait oso zaila izaten da, eta azkenean da gaiztoak eta onak ez, edo polizia eta lapurrak bezala ez, lapurra beti pauso bat aurreago dijoa, eta erreixago da generatzea, detektatzea baino. Kontua daudela artikulo pila bat, non hitz egiten duten nola detektatu horrelako notiziak, ezta? Sare sozialak ez dute zer implementatzen. Azkenen beraien kontra jutea da, esate dute, jende azte bat eta gehiago engatxatuta egon, orduan eta hobeto, orduan eta diru gehiago hori hasiko dut, eta azkenean hori gertatzen da. Zenbat mezu, zenbat tuit edo zenbat egongo dira oinarrituta horrelako albiste faltsuetan. Eta kontuetan, eta bueno, ez dakit, gaur ez dakit zeba, ez dakit zuei hitz egiten guztien nahi naizen, ez? Baina, gustatuko ditzak... Bai, guk ze txapa sartu duen dia. Bai. Zuk itzin. Nekateta zabete. Gu ez, baina entzulea gutaz akaso, bai. Isil daitezela hauek eta itzin ezala elordik. Nik uste hori nahi dula herriak. Askotan, ez, horrelako batzutan egoten dira review izena duten artikulo batzuk, bai, diela, nolabait, revisitatzen dutela ze literatura dagoen momentu horretan, da askotan guretzako oso erraza izaten da horrelako artikulu bat hartu irakurri eta kontutan hartzea, benetan zer nolako detekzio sistema dauden fake newsen barruan, ezta? Azkenean, manual eskartatu dago, eduki pila bat generatu da, eta benetan oso zaila da jakitea zerren ona eta zerren zaila, eta azkenean, fuenteak edo iturriak bilatzea ere oso zaila izaten da, ezta? Orduan, adibidez, badago truku bat, eta bueno, ja badaude evaluazio sistemak, duen adibidez, lenguaje oso subjetibo erabiltzen baldin badute, lehenengo pertsona asko erabiltzen baldin badute, oso direktoak baldin baditzeiteko garaian, oso posible da fake news bat izatea edo polarizatzailea den. Oso direktoa? Nola? Oso direktoa da, ekintzara bultzatzen zaituen esaldi bat erabiltzea, ez? Belarri jana edo buru jatea. Ez, orduan, horiek
definituko zituen pertsonak berak, ez? Edo ingeniero berak esango zituen. Hontan fijatuko gara. Mhm. Kontua da, horre bakarrik ez duela balio. Benetan zerbait egia dela esateko iturri bat egon behar da hori benetan baieztatzen duena, ez? Eta hor, badago, zati bat oso zaila hori adibidez ChatGPT bezalako sistema batek ezin du jakin. Ze ChatGPT batek daki hitz egiten. Bai, eta jakintza dauka internetan hartu dela. Baino, oraindik ez dago gaitasuna iturrietan bilatu ahal izateko benetan esandakoa egia edo gezurra den. Eta hor sartzen dira knowledge based deitzen diran sareak dira, badaukate horrelako gaur egungo jakintza, beste jakintza konkretu bat, baina oinarritzen direla fuente edo iturri horietan, ezta? Eta horri, oraintxe bertan, momentu honetan daude Raji zenatu nagoen dugu batzen, baina dia, ChatGPT horri sartzidezu beste bloke bat, bai? Eta bloke horrek egiten duna bakarrik, zuk jarritako testu horrekin begiratu iturri guztietan ea egia edo gezurra den. Askotan izaten da, zenbateraino dagoen edatuta artikulu hori, zazkenean, nola firmatzen duzu zerbait egia dela, ez? Hor, kriston movida dago, bueno, beti onda interneten, ez? Baina egia da, nun dago egia, nun dago gezurra, eta batez ere, eta hau, zaiena izaten da. Datuak inventatzen direnean, eta iturria esaten ez denean, eta inventada bat balima da, super zaila jakitea benetan esandako datu horiek onak edo txarrak dian. Zebendikan ez dago gaitasun hori. Eta hori izaten da azkenean, knowledge base grafo guzti hauek dira lauengoz nahiko kulerotan daudela esan genezake. Baina hori dala azkenean ideia, ez? Nolabait bilatzea benetan gezurra esaten ari diren justo momentu horretan. Eta azkar. Y transformarlo todo en belleza. Abesti hau inigo, adimen artifizialak egin du. Gizen nola, ginen nola pixkat fakearen inguruan eta goratu dut, Fuel Fandangok bazula Not True izeneko kantu bat. Enuena gogoratzen zen kantua, baletzela, oso polita. Baina, bueno, aipatzeko asmatutako datuak eta espatzeko GPT-aren barnean kokatutako blokeak eta horrelako kontuak oso aproposa, Bai, ondo. Bai, ondo iruditu. Egia da, gaurko eguna bizkat txapa dela, orduan beste buelta bat emango digo, bale? Kontua, inoiz ikusi dezue, ez dakit, artikulu bat, tekstua jartzen duela, eta gero daukan irudia ez dela artikulu horretan gertatu dena, ezta? Bai. Zaten dutela, ez dakit nun bomba bota dute, eta gero beste toki bateko gauza bat, ezta? Eta orduan jendeari kostatzen zaio pila bat. Bai. Badago beste salto bat, knowledge horretan, esaten duna benetan idatzitako tekstua eta irudia koherenteak diren. Baina hori zaila da adimen artifizialari esatea, hau da. Adimen artifizialak orain badaukak, esan genezake, gaitasun bat deitzen dena image captioning, dela irudi bat hartzen dut, eta esatizu irudi horretan zer dagoen. Baina oraindik ez dauka gaitasuna irudi horretan zer representatzen duen benetan, ez? Adibidez, Bigarren Gerra Munduko argazki bajari ezkero guk badaukagu gaitasuna, edo dakienak bintzat dauka gaitasuna. Bigarren Gerra Munduan gertatu zen ez dakize, temporalidade hori ez da existitzen oraindik. Beraz, hori zaila izate jarraitzen du. Beraz, oraindik pauso bat aurrekagoaz. Nik esango duke Euskal Herrian ez dagoela zertan gehiegi preokupatu beharrik, ze oso ingurune txikia gara, eta nahiko ondo ezagutzen gara, eta, bueno, ez dakit, behintzate dagoen heterogenitate horren barruan, oso zaila izango zen jendea, oso horretzero hitza, baino, estatu batuen kontuan, ja, imaginatu ditut ez, tope lanen, fake newsak, Donald Trumpen lagunak, kriston poioak montatzen, eta deepfake pila bat egiten, eta, bueno, pentsatzen dut burruka bat azkenean izango dela, ez gerra hotza, interneteko gerra hotza ditu genezake bai. Boa, eske hor, ni oso kezkatuta nauka, adimen artifizialarekin, hemen behin eta berriz aipatu dut, emakumerekiko jazarpenak, ez? Eta hemen hitz egin dugu horretaz, adimen artifizialarekin hartzen duzula, hori Hilari Duffen argazki bat, eta adimen artifizialak kentzen diola arropa, eta egin dezakela bideo bat, bera biluzik, ez dakitze gauzak egiten. Horrek, alderdi horrek asko kezkatzen hau, baino, benetan kezkatzen hau baita ere, adimen artifizialak horrela fake news eta horrelako kontuekin politikan izan ditzaken eraginak, eta nola benetan ja
diskursoak aztertzea garrantzitsua den eta pentsamendu kritikoa izatea garrantzitsua den entzuten dugunean politikari bat hitz egiten, orain kritikotasun hori mugaraino eraman behar dugu, ze orain jaztekizu zer den egia, zer den gezurra, eta hori, Eta hori da desinformazioaren helburutako bat gaur egun da, zuri saturatzea inorri ezin izteko. Edo ez jakiteko benetan zein ari den egia esaten. Edo esatea besteak ere egiten dute, ezta. Egia da, da nik ikusten dut politika munduan, ez? Politikoak azken entrenatu egiten dira berain diskurtsoak egin alizateko, ez? Eta ikusten dut horrelako gauzak edo horrelako herramientak posibilitatzen dutela futbolean existitzen den teknifikazioa bezala, edo beste kiroletan existitzen den bezala, politikoak ere teknifikatzeko gaitasuna daukate gaur egun, da agian, igual agian, ez dakit gizateriaren ardura edo kezkak hobeto ulertu ditzakete, ze beti daukagu, ohitura kulpa botatzeko politikoari berari, baina agian ez zaio iritsi jaso beharko lukeen mezua, ezta? Eta orduan adibidez, hori oso ondo etorri daiteke. Baina ez hori bakarrik, kombinatu daiteke ere, eta hau asko gustatzen zait da, kredibilitatea erabiltzen dugun momentuan, erabiltzen ditugun keinuak oso erlazionatuta daude gure kredibilitatearekin, ezta? Eta badaude batzuk oso onak direnak, eta beste batzuk ez horren onak. Erabilizitekeen, eta orain proiektua proposatzen dut, ez bakarrik datuen analizia, baizik eta irudi propioaren analizia politikoak beraiek teknifikatu ahal izateko, hau da, beraien aurpegiko espresioak beraien diskursoarekin bat datozen, eta beraien keinuak benetan kredibilitate hori representatzen duten, ez? Hau, da, kriston flipada maksimoa, baina egia da, irudi prozesamentuan asko ibilitakoa naizela, eta aurpegi mikroespresio fazialak kontrolatzen badakizkit, eta keinuak ere kontrolatzen badakizkit, orduan nire buruan egin dut horrelako proiektu bat, esaten da, agian interesgarria izan liteke, batez ere komunikazio gaitasun horiek hobetu ahal izateko. Nik hemen beste kezka bat, orain arte aipatu ez dudana, baina baita ere uste dut mai gainean jartzeko modukoa dela arrakala digitalarena. Ze nik ikusten dut, orain plataforma digitalekin ez da inbeste gertatzen, baina lehen ikusten dituenean telesaiak edo pelikulak era piratan, ez? Webgune pirata hauetan, ni sartzen nintzen webgune horretara, eta ez da plataforman bezala play ematen diozu eta listo, dauzkazu, 3 banner direnak gezurretazkoak eta webgune susmagarretara zaramatzatenak, irudi batzuk pornoa direna zuzenean, eta 8 leio itxi behar dituzu play eman arte, eta behin play eman dakoan, bai telesaia hasten da, baina horretarako itxi behar dituzu 8 leio, eta jakin behar dezu klika aki edo hemen klikatu horietatik zein den benetan klik hori eragiten duena, ze asko dira banerrak idatzita daukatenak gainean, hemen klikatu eta hor klikatzen duzu, eta beste leio bat irikitzen da. Eta nik hor jabetu nintzen, nik ja oso azkar ikasi nuela, gu geralako natibos digitales deitzen den hori, eta orduan nik ikusi nahi balin badut, era piratan telesail bat, oso azkar identifikatzen ditut, 8 lehiatxo hauek itxi behar ditut, eta hau irikita, aldi beran irikitzen balin bazait, beste pestaina bat izten badut, eta klik, eta automatikoki egiten dut, eta martxan jartzen dut telesaia. Nere ama ez da gai hori egiteko. Nere ama badagai sartzeko webgunean, ez da gai jakiteko 8 lehiatia horietatik zein den benetakoa, zeri eman behar dion, ez da gai jakiteko, irikitzen balin bazaio, batean, pornografia daukan horri bat, hori itxi eta ez dela zer gertatzen jarraitu dezakela aurrera, baino ez da gai. Eta honekin ikusten ari naiz, adimen artifizialarekin sortutako hainbat albisteekin edo argazkiekin, gazteok badugula begia pixka bat entrenatuta eta erraz antzematen dugula noiz den egia eta noiz den gezurra edo noiz den adimen artifizialarekin sortua. Eta ikusten ari naiz, adibidez, Facebook talde batzuetan edola, jende helduagoa, ez den hau hartzen, eta jartzen dizuena, begira, ze etxe ederra hau. Eta niretzat oso agirikoa da, adimen artifizialarekin sortuta dagoela. Baina ez dakit, adineko pertsona batentzat ez. Eta horrela, informazio faltsu asko jandezakete. Bai. Egia, eta hor dago azkenean helburua, informazio faltsua lortzearen helburua egia da. Orain dela denbora bat ere, ez dakizuekin esaten nula, baina gu nahiko nerabe gara teknologiarekiko, pentsa gure gurasoak, Azkenean,
ez dute espero beraien mobilera iritsiko den informazioa gezurretazkoa dela, ze beraien mobila da. Hori da, bai. Baina hori ez da, hola. Edo, zaila da, esplikatzea. mezu bat iristen balin bazait mugikorrera jartzen duena Kutxabank klikatu hemen, Bai, eta phishing. egin ezen, nik badakit ez, phishina izan daitekela, baino jende heldu askok pentsatuko du, nire mugikorra da, eta Kutxabank jartzen du, listo. Eta nire telefonora iritsi da, badakita zein nahi zen. Eta nire telefonora iritsi da, fidagarria da. Bai, hori da. Eta hori, Nik askotan kontatzen anekdota bat nire amarena, pasa dira igual 40 urte, 30 urte igual, anekdota honetatik, Kutxara jontzan, Kutxabank ezan guaindik, eta bazegoen, makina bat, botoi bat... Izango zan, kajadarros de Gipuzkoa orduan, ez? Bai, botoi bat zegoen, tiketa hartzeko, horrekin juteko lehiatilara. Eta aldatu zuten makina hori, eta jarri zuten beste makina bat, eta pulsar sakatu jartzen zuela, nire ama juntzan kartillarekin, eta behin eta berriro behidatzen botoia etzun ikusten, eta etxera itzuli zan super aserre. Eta zan lehenengo aldia pantailan sakatu behar zela. Nire amak etzun ulertzen, pantaila ukituzkero, tiketaterako zela. Botoia etzegoen lako, super aserre etorri zan etxea. Pentsa, 30 urte hola pasa dira. Egun, zenbat gauza dauden jokoz kanpo harrapatzen gaituela. Bet, nik uste ditza dela jokoz kanpo. Agian, teknologia diseinatzen den momentuan ere, ez da pentsatzen pertsona horiengan. Eta askotan kanpoan utzen dituzte, ez bankuetan ere ikusten da. Behartzen dituzte, online zerbitzuak erabilia izatea, horrek dauzkan arriskuekin, ez? Hau da, banku batek beti bere etxea zaituko du, baino pertsona bankuarekiko, internetet ez zain naiz, pertsonak bankuak zeditzeko egin behar duen bidea, ez du zaintzen. Eta ze gertatzen da, bide horretatik zutxana horretxu izan da 8 atera daitekeela, eta agian zuk ez duzu ikusi, ez? Oain kristen analogia egiten ari naiz, baina azkenean jokozkanpo geratu diren guzti horiei, ez? Lagundu beharko genieke, esan beharko genieke, gezur asko dagoela, eta askoz, ez dakit estrategia protekzionista batekin hobeto jungoa zile, edo pausoka, edo laguntza bilatzeko, ze azkenean bankoak ez ditu laguntzarik emango. Inorek ez ditu laguntza ematen, baina egia da, toki guztietan, mundu guztiak transformazion digital erabiltzen duela, haua zabal daukala, ezta? Eta orduan da, denago asko horrika, baina atzean geratu direnak, atzean geratu dira, eta ez zaizkigu inporta ez baldin badira gure gurasoak, edo ez baldin bada gure familiako norbait. Beraz, hor ere iruditzen zait, ez dakit revoluzio sozial bat izango den, edo irautza bat, baino egia da askotan ahazten zaizkigu, horren presaka bizi gara, askotan ahazten zaizkigu, eta agian nire gurasoak aukera daukaten nire gauza galdetzeko, eta posibilitate eukitzeko, baina eski asko eta asko lotxa sentitzen dute atzean geratu dilako, eta zuk esan dezu bezala, jokozkanpo geratu dira, eta gaina lotxa daukate esateko. Eta engainatuak izan dira, eta agian lotxa ematen du, ezta? Eta ez gaur egun hori nolabait bizibilizatu egin beharko litzatekeela. Esa cumbia. A veces tropezamos por error. Interesgarria berriz ere, beti bezala, Unai Elordi Hidalgok gurera dakarren hau, baina guerdiko 12ak ere hortxe bueltan ditugu, eta gaurko saioa poliki-poliki agurtzen joan beharko dugu. Mai Gorostiaga Pozo, zaindu eta datorren astera arte. Placer bat, beti bezala, eskerrik asko. Unai Elordi Hidalgo zu aste pare bat barru edo, hemen txikusiko zaitugu berriro. Bai. Zaindu, Berdin. Mudamos de esta piel que viene. Goiuri ezei zarandia, bihar goizeko 11:05 entzule hitzordua luzatuko diegu, eta zuri ere bai. Hiru erreginen maila izango duzue? Ez dut uste. Ez, momentu batzutan. Esango nuke erregina bat, printzesa bat, eta kondesa ugari. Hola. Mandasko dukeko kondesa bezala? Entzuleok bagoaz eskerrik asko hori izateagatik, eta jarraitu hemen naiz irratian orain informazioaren zat, txanda, hemen Eguerdiko 12etan. Ondo izan eta bihar arte, aio. Hay veces que conseguirás salir y aún así puede que este plan le veas lagunas. Intenta sonreír y trata de decirte cada vez que pueda, muévete, pasa otra noche con la luna. Que a veces cuando los rayos del sol
se alimentan de esta piel que vienen siendo nuestro cuerpo. Se nutren de los cambios que hagas hoy, asentando lo de ayer. No hay daño que no cure el tiempo. Deja que cante para ti, para curar tu corazón. Lo que te tengo que decir está escrito en esta canción. Muy pronto llegará abril, ya está brillando el exterior. No tengas miedo a descubrir este mundo de otro color. Deja que cante para ti, para curar tu corazón. Keep calm and bigarren kafea.